Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, kaferik ez gaur, tea edango dugu. Izan ere, gaur, maiatzak 21 tearen mundu eguna da. 2019an Nazio Batuen Batzar Nagusiak ofizial egin zuen egun hau, baina 2005 urtetik ospatzen da. Bereziki, Txinan, Indian, Sri Lankan, Kenian, Turkian eta Japonian, besteak beste. Kondairak dioenez, Kristo aurreko 2737 urtean, Shen Nung enperadorea osasun arrazoiengatik ur beroa edaten ari zen zuhaitz baten azpian. Haize gogor batek jo zuen eta hosto batzuk urez betetako ontzi barrura erori ziren. Shen Nung txundituta geratu zen hostoek likidoa nola tindatzen zuten ikustean, baina gehien gustatu zitzaiona, urari ematen zion zapore eta usain goxoa izan zen, horrela, tea jaio zen. And start to bake a sugar cake for you to take, for all the boys to see. We will raise a family, a boy for you, a girl for me. Oh, can't you see how happy we would be? Nik hemen lotura bat ikusten dut. Gaur tearen mundu eguna da. Eta gaurko egunez jaio zen Mr. T. Gogorra, txistea. Zaizu gustatu? Bueno, a ber, esplikatu lotura egian horrela ulertuko dugu. Ai, 1952ko maiatzaren 21 jaio zen Lawrence Turut, ez izenez Mr. T, aktore eta borrokalari estatu batuarra. Ezaguna M.A. Baracus sargentuaren papera egitegatik, The A-Team edo El Equipoa telesailan. Gogoratzen dut, hundia zen, jatorra, baina segulako zaplastekoak eta jipoiak banatzen zituen, eta gainera, beldurra zion egan egiteari. Argi, lotura. Epa. Gaurko egunez, Charles Lindbergh, Parisko Le Bourget aireportuan lurreratu zen San Luis espiritua hegazkinarekin. New Yorketik zetorren. Horrela, Ozeano Atlantikoa zeharkatzen zuen bakarkako lehen hegaldia osatu zuen. Hegaldiak 36 ordu eta 30 minutu iraun zuen. Sintonia honek oioipurdia jartzen dit. Gogora ekartzen dizkit Euskal Herriko irudiak, Lekeitioko portua, Goierriko mendiak, Gasteizko eraztun berdea, eta gaur ezin genuen aipatu gabe utzi. 2001ko maiatzaren 21ean, EITBko helikoptero batek istripua izan zuen markinan Euskal Herria 4 haizetara saierako grabatzen ari zenean. Istripuaren ondorioz, Roberto Arenas pilotua, Ruben Cortijo kameralaria eta Iñaki Pangoa zuzendaria hil egin ziren. Santiago Janiz argazkilaria ere bertan zen eta zaurituta izan zen. Euskal Herria 4 haizetara programa 1989 urteko udaberrian jaio zen. Iñaki Pangoa zuzendariak, Ruben Cortijo kamerak eta Santiago Janiz eta Alberto Santana gidoilariek osatzen zuten hasierako lantaldea. Arrisku handietara ohituak zeuden, olatuak orrazten zituzten eta lurretik oso gertu egiten zuten egan, beti ere irudirik ikusgarrienak lotu nahian. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak, lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean. Eta zerutik itsasora. 1937ko maiatzaren 21ean, hau da, gaurko egunez, Habana ontzia Santurtziko portutik atera zen.
Gerratik iesi zigoazen 15 urtetik beherako 3.840 euskal aurrekin, erresuma batura bidean. Haiekin batera irakasle, emakume, voluntario, mediku eta apaisak joan ziren. Erresuma batuko gobernuak haurrak jasotzea onartu zuen, baina gatazkan ez esku hartzeko erabakiarekin jarraituz. Aurren mantenurako ez zutela dirurik jarriko, adierazi zuten. Testigantza batzuen arabera, ontziak bere bozina jo zuenean, haurrak negarrez hasi ziren, aste batzuk lehenago beren etxeak suntsitu zituztenen antzeko beste bombardaketa baten abisua zelakoan. Hegazkinak berriro agertuko ote ziren beldur ziren. Francisco ara luzea, neskatu erre bat, Gernika. Haur horietako asko ez ziren sekula itzuli. Beraien memoria gordetzeko Basque Children of 37 UK elkartea eratu zuten 2002 urtean. Uste da Ingalaterrak inoiz izan duen errefuxiatu etorrearik handiena izan dela, gerora goizeko izarra, Kabo Korona, Galea eta Zurriola ontziak ere Euskal Herritik abiatu ziren gerra zibiletik iesi. Cervantes Institutuak Itzalen itsasoa izeneko erakusketa antolatu du Manchesterren haur horietan inspiratuta. Erakusketa honek aurretik ikusitako argazkiak eta artxiboko materialak berreskuratuko ditu. Ekaina hasieratik uztailaren 19 arte egongo da ikusgai. Manchesterera bazoazte, badakizue. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Erresuma batuan jarraituko dugu. Izan ere, gaur, 25 urte betetzen dira, Notting Hill pelikula estrenatu zutela. Zautzen duzu ezta? Hugh Grant, Julia Roberts, Londresko auzo famatua. Entzun, Will Tucker liburutegi txiki baten jabea da. Bidaietarako gida liburuak saltzen dituena. Egun batean, Anna Scott Hollywoodeko aktore ospetsua dendara sartzen da, eta gehiago ez dut kontatuko. Pelikula gehiago gaurko egunez estreinatu baitzuten Jon Garaño eta Jose Mari Goenagak 80 egunean filma. Donostiako zinemaldian 2010ko Donostia Film Komisionen saria lortu zuen, baita gehitu elkartearen Sebastianes saria ere. Ederra da pelikula. Asun, 70 urteko emakumea alabaren senarroia zaintzera joango da ospitalera. Bere ezusterako ondoko gaixoa zaintzen duen emakumea Maite da. Nerabezaroko lagun mina. 50 urte luzetan ikusi ez duena. Gaztetan zuten kimika oraindik bizirik dagoela somatuko dute berehala. Axola gabe gozatu eta dibertitzen dira elkarrekin. Axun, Maite lesbiana dela jabetzen den arte. Bere sentimenduak dudan jarriko ditu Axunek. Zer jarraitu? Burua? Ala bihotza? Ni betiko usteari Amodio Tira eta gaurkorako ze prestatu dugun kontatzen ere hasi beharko dugu. Datorren astean Donostian eta Irunen egingo den giza liburutegia ekimenari buruz hitz egingo dugu Bakiolako Maider Martiarenarekin. Gerrako umeen inguruan ere hitz egingo dugu, gutun batzuk berreskuratuko ditugu. Tira gutunak ez, telegramak nola prestaketa lanak nolakoak izan ziren jakiteko. Maialen Tellabide titular batekin dator. Zorionak zuri abestia desastre bada. Ea ze argudio ematen dizkigun hori defendatzeko. Oso Maialen Tellabide da hori, eta arkakuso ere gurean izango da, eta urtebetetzeak ospatu ala ez eztabaidaren inguruan ariko gara berarekin, hau ere oso arkakuso da. Hau guztia bi ordutan egin beharko dugu, beraz, hasi beharren gaude. Aizue, maiatzak 21 ditu gaur eta aste artea da. Eguzki Euskal Herriko txoko batzutan, beraz, ongi etorri, bigarren kafe eguzkitzu honetara. Naiz irratian zarete.
Zuekin, jaun Andreok, Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon? Baita zuei ere. Agujeta pasaltza izkiko. Ez ditut izan. Amala bordo ninguruan zoze kontatu barkoek? Zoze kontatuko ja. Vale. Goiuri ez izarandi, egunon? Agujeta pasaltza izkizu. Ez. Ez? Oraindik ez pixka bat dauzkat. Claro, banekinik. Izketan ari zaizuena Uino Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 785 du, txata sutan, goizak 10 eta 17, maiatzak 21, gu 3, zuekin milaka, ongi etorri. Naiz irratian zarete, bigarren kafean. Desvelar y encontrarme en aquel sitio en tu cama, muy cerquita de una playa del sur, y volver a recordar el sabor a sal y a mar en tus bragas, como una espina en el... Goizeko 10 eta 18 minutu, Luis Cercanen El Palmar kantu honekin abiatuko dugu gaurkoa, 785 ez dakit zergatik borobiltasuna ikusten dionik, gaurko saioaren zenbaki honi, kopuru honi, 785, badirudi garaibateko ordenagailuen zera bersio aurreratua dela. Wow, nola funtzionatzen duen inoren buruak. Bai? Julen ezagutu dituzu. Pentium haiek eta... Oien aurretik, lau zortzi bost, eta 3 izaten ziren, ez? Edo 3 Zalantza, oin... Lau zortzi sei. Zalantza Uztet 5 ere iritsi zirela. Hemen txatean jende, hola, ja, bizitzan pixkatibilitakoa ere badago, eta argitzen digute. Gustatu zait hori, Hori da zarra deitzeko diplomazia. Bizitzan pixkatibilitako jendea. Ona. Bai, eta bide batez, Mai Gorostiagari ere, zaharra deitzeko hola, sensibilitatea handia daukan jendeare badago txatean. Beraz, gaur euro itokatzen zaie sensibilitate hori jasotzea. Bizitzan zabiltzatenok, edo ibilizaretenok. Nolakoak ziren ordenagailu haiek? 4-6 izango nukenik. Ez, 5. Ez dakit. Zugo juri 70ko hamarkadatik zaudela munduari begira, ez zara gogoratzen. Barkatu? Bai. Zein hamarkadatik? 70. 70 hamarkadatik ari naiz munduari begira? Bai. Jaio berandu egin zinen. Baina munduari begira, lehenagotik. Begiratze polita hori. Mengo jurik badaki, ez dakit, jaio horreko gauzetaz. Beraz, bueno. Atzu iritsi zizkidan, spam modura, spam oso zehatza, Gehien gustatzen zaidan Alkandora markaren dragoi bolaren diseinu bat. Ez. Guapísimo. Ez. Guapísimo. Ez guapísimo. Ez erosi. Erosi dut, ja. Ez erosiko dut, beraz. Vale, ados. Aizue, besti bukatu zaigula marketan genbiltzala, eta maite duten tarteari heldu barko diogu. Julen Goikoetxea Orbegozo. Zein da, zure maite dutak? Gaur oparitzeko dauzkat maite dutak. Nik ere, bai? Pare bat gauza, pare bat kontu aipatuko ditut. Bat, maite dut edo ederra iruditu zitzaidan, iragan ostiralean, atzo ere badakit, eritu zinetela asteburuan, hortxe, laburmetrai bat grabatzen eta ibili garela, eta maite dut edo ikaragarri gustatu zitzaidan, ostiral gauean, afalostean, berako jatetxe batean afaldu genuen, eta zer da, eta hoxe, Inigoren eta Bion aspaldiko lagun bat, ondoko mailan afaltzen, eta ja bazuen, horre bakarri hartu zuen, ez du arrisku traza esango, baina afalostea luzatu zitekeenaren zantzua, eta horixe, baina afaria amaitu, eta gure mailan zeudenak eta alde egin zutenean, 3 geratu ginen,
Igor Tailetxea lagunarekin, eta egonaldi ederra egin genuen, gauz askoren inguruan hitz egin genuen, bera ere musikaria izan da, musikaz asko, horrelako trapuzarra batzuk ere astindu genituen. Astindu genituen, bai. Gauzak garbi esaten hasita, eta loari apurba kendu genion, baina merez izan zuen, urrengo goizan lo apurba gutxiago eginda jekitzeak, ze ederra izan zen egonaldi horretzaigu, uste du lehenengo aldi horrela 3 elkarrekin bakarrik tokatu garena, eta igual lehenengo aldi 3 elkarri esaten diogula, etxerako bide hartu behar dio. Bai, hori ere bai, hori izango da, bizitza nola esan duzu, bizitzan denbora... Bizitzan denbora tigarotakoak, bizitzan ibilitakoak. Ibilitakoak ematen dizu, bai ez, ja adin batekin ere esaten duzula, ja ez gaudela edozein modutara ibiltzeko. Hori bat, bestetik, Helen 14 orduak aipatu dituzu Inigo, igandean izan ziren Aralarko 14 orduak, hori Tolosatik abiatu, eta Lekunberri, eta San Miguel, Igaratza, amezketara jetxe hori minak, eta amezketatik ero Tolosara berriz buelta egiten duen 78 kilometroko mendi martxa izaten da, eta ura egin nuen, igandean lehen da biziko aldiz, garbi esan da, beldurrik ez nio, baina respeto handia bai, ze behin ere distantzia ordu kopuru hori biligabe nengoen mendian, eguraldi iragarpenak ere, ez ziren nahi bezainonak, euri asko zegoen irakarrita hasiera batean, baina esan behar dugu, panoramari gonenean, edo egiten genuen aurreikuspenik gonenetan bezala, igaro genuela egun zoragarria izan zen, gauzak arbi esaten hasita, 3 lagunek egin dugu, prestakuntza bidea guztia ere elkarrekin egin dugu, eta eguna bera ere, ederra izan zen egia da, apur bat busti ginela, goizeko 5 abiatuta, hortxe, bota zigula 6:30 inguru horretan euri jasa eder bat, gero berri txingorrak ere harrapatu gintuen, baina horri guztiaz aparte, eguna ederra izan zen, eta behin ja, 50 kilometro egin, eta aleigatik pasa ginenean, lagunek ere segulako harrera egin ziguten, ez dakit horrek ere beste alde bat izan dezakeak aso, ez zutela espero iritsiko ginenik aleigiara ere, baina antxe genituen zain eta garagardo freskoan ere eman ziguten, beraz, maite ditut 14 orduak eta maite ditut nire lagunak ere. Entre cristales Tú prometes recorrerme el cuerpo entre cristales. Egia esan enbidia latza sentitu nuenik, 14 orduko irudiak ikusi ibili nintzanean, iniz uste dute ipatu dugula, banuela, buruan 14 orduak egitea, prestatu ere, zertxo prestatu nituen, eta, nahikoa, hantxe, indarrak sobera elmugaratu gabe ere, ura egiteko, baina konturatu nintzen egunak urbildu ala, atzo aipatutako Imanol González Gurutxagaren film labur horren rodajean egotea beharrezkoagoa izango zela, eta are gehiago ostiraleko jarduna ikusita julen, han izan zinen zu ere, igandean handik desagertzea, larun bat arratsaldean handik desagertzea, etzela aukera bat, eta egia esan, pena gutxirekin ere, nahi nuen 14 orduetan egon, baina iruditu zitzaidan egon behar nuela, film honen rodajean, eta eskerrak uste dut, igandea erabat korapilatxoa izan zen, euri jasa itzela izan genuen, han zelai batean piku ondo bat, eta oso momentu xelebreak bizi izan genituen, egia esan atzo ere uste dut aipatu nuela, baina horren kudeak eta ere asko maite dut, eta taldeak nola kudeatu zuen, egia esan bizitzak guzen dizizun momentu berezi horietakoak, naiz eta madarik azen genbiltzan, euriak dena zapuztuko zuelakoa, azkenean uste dute behar bezala amaitu genuela grabaketa eta euripean aritu ginen hortan, gustora. Baina ere gaurko maite duta, zera, Unax Hayden aktoreari eskaini nahi diot, egia esan aurrekoan Imanolek bere Instagramean publikatu zuen, Unax Hayden ez da euskal aktoren etorkizuna, Unax Hayden hemen dago, Unax Hayden oraina da, eta nire maite dut ala ere bere aktore gaitasunetatik aratago nahi nuke eman ez, oso rodaje komplikatu izan da, eguraldia, lokalizazioak, hau etzen eroso egiteko grabazio bat, kez gainezka larun bat osoa ere barruan egon ziren sekuentzia horietan, eta aktorek, baita Edurne Azkaratek ere sufritu egin dute, lantalde guztiak bezalaxe, baina 12 urterekin Unaxek erakutsi duen heldutasuna, goxotasuna, egokitzapen gaitasuna, helduekin lan egiteko gaitasuna, edukazioa, goxotasun hori, uste dut bere aktore gaitasunetatik aratago txalotu beharreko zerbait dela,
eta uste dut hor ere, familiak ere eragin izango duela, eta bere gurasoak ere antxibili ziren, Maite eta Derek, eta egia esan denak ere, etxerako modukoak laguntzeko prest, gauzak errazteko prest, eta egia esan, nire Maite duta, horri, una eshaideni, aktore itzela izateaz gain, ze bada, flipatu egin genuen, ikusi dugu, pantaietan, baina, ez da git, bere interpretaziorik honen asteburuan egin ote duen, edo behintzate, asteburuan egin beharreko gidoi hori inork ezpezela defendatu duela behintzat hori esan dezaket, baina hortik haratago bere jarreragatik eta bere gurekin egoteko moduagatik edo, nahi nuke, azpimarratu eta nire Maite duta, ari eskeri. Goiuri ezei zarandia, zein da zure Maite duta? Begira, askotan teknologia hitz egiten dugu eta askotan teknologiaren alderdi txarrak nabarmentzen ditugu. Batzuetan Unai Elordi Hidalgorekin adimen artifiziala zaritzen gara eta nola jende askok hori gaiztakeriak egiteko erabiltzen duen, nola aurrak teknologiari erabat lotuta dauden eta kalteak ikusten ditugun, baino gaur teknologiaren aldeko aldarrikapen txiki bat egin nahi dut. Izan ere, nire mugikorrak, zuen mugikor askok bezala, badu gaitasun bat, eta dela zuaitz edo landare bati argazkia ateratzen badio, gero egin dezaket horrela swipe gora bezala eta esaten dit ze landare den. Eta hori argazkia aterata, lore bati, zuaitz bati, txakur bati ateratzen balin badiot eta swipe gora egin, esaten dit txakurraren arraza, hori ere bai. Eta, sekulako, ez dakit detaile politia iruditzen zait, eta, duela aste batzuk aitari erakutsi nion. Han geunden, Santa Marina auzoan, eta zuaitz bat ezagutzen ez genuena, beste zuaitz askoren artean, ezagutzen genituenak, bat bazegoen ez genuena ezagutzen eta esan nion. Itxaron pixka bat, ea mugikorrak laguntzen digun. Eta orduan, argazki atera nion, eta orduan, berriro, hori begiratu informazioa, eta hortxe, mugikorrak esan zidan. Zuaitz hau da, tal, eta ez dakit nondik datorren, eta ez dakitzen bat metroko garaiera izaten du, eta horrelakoak. Eta duela aste batzuk izan zen, eta ordutik, WhatsAppez, aitak, bi egunez behin, landaren argazkiak bidaltzen dizkit. Eta esaten dit. Ze landare da. Begiratu telefonoan. Begiratu zure teknologia azken minutu gortan. Begiratu sakelekoan, esan. Eta hori hasieran, orain argazkiak bidaltzen dizkit landarenak, eta badakit zer nahi duen, nik begiratza. Eta orduan, esan egiten diot, eta orduan, sekulako grazia egiten dit hartu eman honek, baino, beste kapa bat edo aratago joan da, grazia egiten dit baita ere, zenik bidaltzen dizkiot, gero hor jartzen duen informazioa, ez? Topatzen dut, edo Googleen begiratuta hor jartzen duen informazioa, eta askotan belarrek izen desberdinak dituzte. Eta orduan, nik informazioa bidaltzen diot, eta berak esaten dit, izen horietatik guztietatik, beraz egin edo zein erabiltzen den. Adibidez, atzokoa izan zen, landare bat, eta bidali nion. Hemen jartzen duenan arabera, hau da, zaran belarra, enara belarra, edo garatxo belarra. Hori behaztin, garatxoa. Eta hori, eta erantzun zidan, esan ez, aguk, garatxo belarra. De bezala, pasmo belarra beste bat aurrekoan, eta horrela ibiltzen gara. Ziona. Tarteka zemuzaren galdetzen izuaitak, ez? Kauen. Juanjo, bale, Naiko jau, 24 años aquí, seguiré dando. Izue, aurrera egin behar dugu, baino txatean hemendik badauzkagu, aipatu beharrekoak, hemen elkar erantzun diote bata besteari, nik hainbat irakurri ditut, baina hemen txata, ez dut irakurri txata? Ez. Kaixo, dio Arkakusok, barkatu bi Arkakusoren nazioarteko eguna da. Egunon gaztiak, egunon indioker, egunon bata besteari, tanun iten zuen pixa eta kaka? Ja. Egia da, hori hainbeste ordua irean. Aipatu dugu New Yorketik Parisera 36 orduan egin zutela lehenengo egaldi hori, 36 orduan pixa eta kaka non egiten zuten Arkakuso, gaur egun bezala pentsatzen dut, komuna izango zuela. Egango zen, balde bat, o? Zerbait? Atlantikora. Baliteke. Atlantiko ez, baino, Atlantiko tigertu, ez dauka itxasorik Marrakexek, baina nekane altzeleik idatzi dugu hemen, egunon Marrakesetik, zu bai bizi. Beida. Esango nuke, ze politia Marrakex. Badago Marrakexen, bai ez, Maiorel jardinak, badago hori infienso bat oso zona.
handi pasazkero, nekane, ekarri pixka datona. Arkaguxo dio, Notting Hill, eta Gorkak, ze pasada, gorka denbora pasada. Ui, ze kasualitatea, gaur urtebetetzen inguruan solastea, zergatik ote Arkaguxok, Arkaguxo, bai. Koreografia ederra diote hemendik, topera hemen, bai, beti, gaurko koreografia nahiko egalaria, jijiji, 14koa, dio Indiokorrek. Eta Arkaguxok galdetzen dio, 14 zenbatetik? Eta Indiokorrek dio, ez dut inoiz jarri. Guk uste genen 10etik 14 eta horrelari ginen ateratzen. Eta Maialen Tellabide jarri du nahi dut. Alkandora. Nahi dut Alkandora. Ez Alkandora niretzako da. Ez da nahi ezun zuretzako bat, edo nahi ezun nik erostea. Baina zuretzako bat nahi baduzu zuk erosi. Nik nire bintzat erosiko dut, Erosiko dut, ez duzu erosi oraindik. Esan dizut ez ba? Broma zala? Zu pixka xaxatzeko zala, baina erosiko dut. Bai. Baina Maialen badago gaina Alkandora diseinu horren inguruan, hola gama oso bat. Alkandora, kamisetak, manga motxa, luze doa asuntua. Aztertuko dugu hau, harmonia bat aztertzen den bezalaxe. Egunon ekipo dio Txema Solana Arrondok, Julen gaur maiteutako paritzeko ditut, azpimarratu du Arkakuxok. Guk ere Julen, zu maite ez barkatu, gu ere Julen, gu ere... Gora ergatiboa. Gora ergatiboa, Arkakuxo? Ergatibotasunaren teoria garatu behar dugu. Bai. O ergatibitatearen teoria. Venga, goazela, Erkia izan Igo. Gozo, pasa. Bizi, hemen zu bekarrik, zu eta txata eta zu, sekulako norgeiagoka, buruz burukoa, izugarria da, entzuleok, jaun Andreok, hau... Partidua zeo, Julen? Bai. Tantoa gogorra, baino iraldero itzen dituko ingo. Bai, oraindik iraltzeko aukerari izango dik, aurkariak, baino. Asko ditu, baino... Bai, ondo gaitu. Txaten asko ditu, baino... Ondo gaitu. Igo musika. Ergatiboaren txokora noa pentsatzera. Goizeko 10:23 minutu orain bai, bagoaz, Arkakuxo lasa ikero gurean izango zara, Tellabide lasa ikero gurean izango zara, dena hitz egiteko aukera izango dugu, besteok jarraitu txatean gauzak botatzen eta hartuko dugu tartetxoa, baina orain gauza serioxeagoetan ere, murgildu behar dugu, ze programa oso programa serioa da, batzutan, ez beti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizetan izpilu parean arro irrien itean eme oldar korretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan. Entzule aktiboko dinamikak sustatzea eta giza eskubideak defendatzen dituzten emakumeen lana eta aktivismoa ikustarazteko ekarpenak egitea ditu helburu giza liburutegia ekimenak. Datorren maiatzaren 28 eta 29 saio bana egingo dira Donostiako Ernest Lluch kulturetxean eta Irungo Palmera Montero gunean 6:30 8:30. Eskubideak defendatzeko lan eta borroka handia egiten duten 4 emakumeren bizipenak entzun ahal izango dituzte, izena eman eta saio hietara gerturatzen direnek. Mugen gainetik gobernuz kanpoko erakundea eta Bakeola daude antolakuntzaren atzean, eta guk Bakeolako Maider Martierena gonbidatu dugu bigarren kafera giza liburutegiaren nondik norakoak ezagutzeko. Egunon eta ongi etorri Maider? Egunon, Julen. Bueno, Maider esan dugu, giza liburutegia datorren maiatzaren 28 eta 29, zer moduz doaz prestaketa lanak? Neko ondo ja egin daukagu ja kartela, egin ditugu ja katalogoa, liburuak aurkezteko, eta dagoeneko ja jendea gonbidatzen ari gara bertara hurbildu daitezen. Konta iguzu, Maider, giza liburutegia izena jarri diozue, liburutegia hitza agertzen da, baina ez dut uste ohiko liburutegi arrunt batez ari garenik ez, konta iguzu apur bat zer den giza liburutegia? Bueno, giza liburutegiak metodologia zehatz bat da, Kopenhagen sortutakoa endenen hasieran, udako kontzertu batzuen arira. Bertan, liburua egitatzen da, giza liburua, liburuak irakurtzen direlako, baina liburua izan beharrean, pertsonen historiak irakurtzen dira. Irakurri baino, entzun egiten dira, pertsona ezberdinekin. Hau da, arratzalde horretan, gure kasuan arratzalde horretan, aukera izango dugu, 4 pertsonak, beraien bizipenak, gurekin partekatzeko. Eta guk irakurri egiten dugu, zentu batean,
beraiekin denbora tartetxo bat hartzen dugulako, beraien historia, beraien gertakizunak eta horien berri jasotzen dugulako. Liburu batekin egiten dugun bezala. Batzutan emozionatzen gara, bestetan beldurra sentituko dugu, bestetan, azkenean liburu batek transmititzen duena, baina liburuan irakurri beharrean, da pertsonak irakurtzen dugu kasu honetan. Hortik anitzaleteke pixkat ulertzeko, zer den giza liburutegi bat. Askotan aurrentzatetan antolatzen dira, ipuin kontaketak herrietan, Maider, liburutegietan bertan, kasu honetan, esan genezake, ipuin kontaketa bat dela, baina ipuinetik ez, eta benetakotik kontatzen dela? Bai, hori da, azkenean bertan aurkituko ditugu 4 pertsona, 4 liburu, eta bakoitzak kontatzen duena da, berak giza eskubideekin izan duen harremana izan dituen gertakizunak, eta beste juten gara entzutera. Baina egia da, ez dela ipuin kontaletan bezala, batek egiten da, talde hanberda joan garen entzule guztiak entzuten dugu batera. Ez, egiten dena da, liburuak egin, talde txiki bat jartzen da hitz egiten, ekartzeta personalizatua, intimoago bat sortu bat. Orduan, ikasketak edo ezagutzak edo ekarrizketa, asko zera beratxagoa bihurtzen da, ekarrizketa sortzatzen delako. Hasieran berak bere historia kontatzen digu, ipuin kontalariak bezala, baina ondoren elkarrizketa bat sortzen da. Eta horrek aberazten gaitu, euskagun zalantzak, ditugun galderak, ditugun jakiminak, partekatu alizatzen direlako, espazio hauetan. Aipatu duzu nolabait ere beraz, balenda bizi badagoela, saioaren ardatz edo izan daiteken historia bat entzutea, eta ondoren, ez dakit, galdera soilak izaten diren, solasaldi modukoren bat sortzen ote den, nola garatzen da, nolako dinamika izaten da? Kasu honetan, 4 pertsona ongo direnez, beraien bizikina partekatzen, 4 elkarrizketan berezi izango dira, ezberdinak denak, bertala entzule juten denak ere duen jakimina ezberdina delako. Eta elkarrizketa izaten da oso intimoa, oso goxoa zentzu horretan, elkarri respeto bat sor diogulako, ez? Eta empatizatzen saiatzen zarelako besteak egiten duen guzti horrekin, ez? Edo kontatzen ditun horrekin. Eta orduan elkarrizketa parte hartzen duen entzuleak, esana, nola jungo den elkarrizketa hori. Eta normalen gu ongaren guztietan izaten da oso elkarrizketa intensoa zentzuan, bestean tokien jartzeko aukera daukazulako, entzuten zuako zuzenean gertakizun gogor batzuen ondorioak, baina aldi berean aktivistak direnez, nola aurre egiten dioten egoera horiei, izaten da ikasketa oso prozesu polita. Giza eskubideak aipatu dituzu ardatz modura, Maider, giza eskubideen alor zabal horretan, pixka batzuk eman dizkiguzu ez, alde batetik entzunal izango direla, esperientzia gogorrak bizi izan dituztenen bizipenak, eta beste aldetik aktivismoaren ikuspegia ere landuko dela. Konta iguzu, giza eskubideen esparru horren barruan, ze alorretako kontakizunak edo historioak entzunal izango diren gutxi gora bera? Badaude bertako emakumeak, hau da, hemen jaio eta hemen bere aktivismoa egiten ari direnak, eta badago, Guatemalatik datorren emakume bat, ere, berak hangun errealitatean egin dituen lanak edo egin dituen ekintzak, ez berri emateko. Egia da batzuk direla oso publikoak eta oso ekintzaileak dira kalean eta ikusi daitezken pertsonak, aktivistak, eta beste batzuk izan daitezke etxean barruan egin dituzten jokabide edo saiakerak, ez du zertan izan behar egunero kalean aldarrikapenetan dabilen pertsona. Azkenean giza eskubideak defendatzen dira oso modu ezberdinetan, eta saiatu gerana da errealitate hori, aniztasun hori agertzen. Batzuk izango dira feminismoaren inguruan egin dutenak, besteak kultura ezberdinak dituztelako bere giza eskubideak urratuta sentitu dituztenak, badakagu beste bat ere bere bikotea torturapean egon denak eta orduan bere lana babesa izatea edo bere ondoan egotea izan dena, eta daude beste batzuk genero trans eta lako aldarrikapenetan buru belarri biliden pertsona bat. Aniztasuna ekarri dugu uste dugulako giza eskubideen defentsa arlo asko hartzen dituela, eta guztio interesgarria ditu dakiguke gure begiera zabaltzea, ez? Eta orduan arratsalde hortan aukera izango dugu errealitate oso ezberdinetara gerturatzeko. Errealitate horiek kontatuko dituzten hizlari horiek, hitzaldi horietan edo saio horietan parte hartzera animatzea edo konpetzitzea erresa izan da, hau da, erraza da horren inguruan norberak bere esperientziatik hitz egitea?
hasiera batean kostatzen da, biluztu egiten delako bere esperientziak, ez? Beraien bizipenak eta batutan ez delako erresa. Gero baita ere, izan duen minaren arabera, erresago edo zailago izaten da partekatzea. Baina behin ulertzen dutenean zertarako eskatzen diegun beraien bizipenak partekatzea, jabetzen dira, beraiekin ikatzen diren pertsona horientzat oso eraldatzailea bihurtzen dela, ez? Beste adibide batzuk gerturatzen zaizkie eta edozein bihurtu daitekela giza eskubide ekintzaile, beraiek ere badirelako, ez? Eta guk agian uste duguna oso perfil zaila direla eta konturatzen zara giza eskubideen defentsan edonork egin dezakegula. Eta ez dut mezu hori transmititzeko saiatzen direla olako momentutan, beraiek ere bere ekarpena egiten, ez? Eta, badakite horretarako, bere barruak ustutzen dituztela, edo biluzten dituztela, baina badakite baita ere, horrelako partekatze batean, beste batzuei ere, eredugarri bihurtu dakiek, edo inspiratzaile, ez? Eta, animatzen dira bai. Eta horrelako kasuetan, entzulen ikuspuntuan jarrita ere, Maider, horrelako historia gordin eta gogor bat entzundakoan, hasieran, gero aipatzen dut nuen solasaldi edo dinamika goxo hori sortze ere, akaso kosta egingo da ez, jendeari askotan kostako zai horrelako gauza gordin bat entzunda lehendabiziko kaldera hori edo lehendabiziko urratxo hori ematea? Gertatzen da guk, bertara joan horretik katalogo bat dago, ez? Liburu bakoitzean aurkezpen txiki bat, ez? Liburuetan egoten den aurkezpen azalpen hori bezala. Eta goatzen gara bakoitzak, persona beste kontatuko ote dit, zer izango ote du, eta jakimin batekin, orduan gero sortzen dezkigu galderak, ez? Eta bertara juten gareneko bakian, badugu galdera bat, hor, saiatzen dena da, galdera egiterakoan, alik eta galdera modu goxoena egiten, eta hortan ere jendeak badaki, errespetuz planteatzen. Eta normalean, galdera, gu ere talde txikietan gaudenez, nahiz da nire ondoko beste entzulea ez ezagutu, talde txikiak dira. Orduan, intimitate horretan, erresa bihurtzen da liburuari galderak egitea. Eta horregatik, uste dut, dela metodologia bat oso eraldatzailea, ez? Handik atera zaitezke hainbat historiarekin, eta ez bakarrikan liburuarekin, baizik eta liburuarekin entzule egon den horrenek ere, berare partekatu dezakelako. Orduan, aukera honak izaten dira, eta elkarrezetak sortzen dira. Orduan aldertatik lasai gaude. Parte hartzaileen inguruan, saioetara doan jendearen inguruan, badaukazu horrela perfil zehatzen bat identifikatuta edo denetariko jendea joaten da? Egin izan ditugun liburuztegietan, adin historietako pertsonak joaten dira. Azkenean, giza eskubideen inguruan, defentsa horren inguruan gai horrek erakatzen dien, edo entzako izan daiteke interesgarria. Batzuk bertaratzen dira, historiak ezagutu nahi dituztelako. Beste batzuen interesla gehiago izaten da, liburuak ezagutzen aparte agian, metodologia berak ere irrika sortu diolako. Beste batzuri, bakoitzak daki zer eragiten dion, baina beste batzuk agian unibertsitateko lan batean, esan diotelako olako perfil batzuk ezagutu eta horren inguruan lan bat egiteko. Orduan, oso perfila nite izan daiteke bertaratzen dena. Gogoa entzuteko eta momentu on bat, esanguratsu bat partekatzeko edozein pertsona izan daiteke, bertaratzen dena. Izena eman behar da, hor ikusi dugu, zuen webgunetan, bai mugen gainetiken webgunean eta gai honen inguruko albistearen inguruan badagoela izena emateko formulario bat, ez dakit, bi galdera batean, batetik noiz arte eman daiteke izena eta bestetik zer moduz doaz, izena emateak? Badikoa izena ematea, egia da parte hartzeko purua mugatua dela, azkenean talde txikiak sortzen direlako, eta, orduan ezin delako eta irekia, deialdia. Baina ondo dijoa, eta alare animatuko nuke edozein animatzeko gogokin baldin dago, etor da dira probatzea. Eta datorren aste arte apuntatu daiteke. Gainera batzutan, ez baldin badaude kupo guztiak itxita, juntzaitezke zuzenean eta sartu. Azkenean, baita ere, izan dira kasudan, igual plaza bat edo geratu dela libre hobi, eta itxi da momentuan, eta sartu da zuzenean. Orduan, inoz da gelditu etxean, penatuta ezin delako gerturatu, aderantziz. Probatu nahi duenak eta zanezela, gerturatuko nahi, arratzalde pase bada, ordu betetxo, bi ordutxo, Ernest Luken edo Palmera Monteron, eta nik uste dut merezi duela olako esperientziat izatea.
Eta bukatzeko Maider, aipatu duzu hasieran zuk zeuk 2000 urtean Danimarkan sortutako dinamika bat dela edo metodologia bat dela giza liburutegiena, ez dakit, hemen noiztik ari zareten horrelakoak egiten eta bestetik ia 25 urteko bideo honetan giza liburutegien bilakaera hori edo nolakoa izan ote den? Egia esango ditut, humiltasun guztiakin, bere garaiko Kopenhageko esperientzia irakurri dut liburutan, ez nintzanan. Eta guk dagokigunean, badamatzago gutxinez, 7 bat urte olako esperientziak sustatzen arlo ezberdinetan. Landu izan dugu indarkeria politikoaren inguruko pertsonen bizipenak, landu izan dugu kultura edo artea eta indarkeria politikoarekin sortutakoak, sortu dugu errefuxiatuen ingurukoak eta beste delakoak ere, eta guztietan ere partaideak izan diren guztiak, atera dira ikuspegi zabalago batekin, ikuspegi komprometituago batekin ere gaiarekiko, eta oso esperientzi baikorra adierazten dutenez. Azkenean badaolako aukera gero bereekin partekatzeko, hitz egiteko, eta normalean jendea oso gustora ateratzen da, olako esperientziaterik. Beraz, lehendabizi datorren astekoak egin behar dira, baina aurrera begira pentsatzen dut, buruan ere gehiago egiteko ideia izango duzuela. Bai, oso metodologia erabilgarria da arlo askotan. Ikastetxetan ere erabil daiteke, auzo elkarte batean, edo dozen tokitan. Eta guk elkarte bezala, saiatzen gara espazio berriak ematen, gai ezberdinak ere pasatzen, eta aniztasun horreren ahotsa izaten, bintzat aukera hori ematen. Esan da, geratzen da. Esan bezala, giza eskubideen inguruan, giza liburutegia, datorren maiatzaren 28an Donostiako Ernest Lluch kulturretxean eta 29an Irungo Palmera Montero gunean, 6:30 8:30 hortxe, giza liburutegiak eta liburuei galderak egiteko aukera. Bakeola elkarteko Maider Martiarena, mila esker gaurkoan bigarren kafera hurbiltzagatik eta ondo joan dadila datorren astekoa. Eskerrik asko Julen, kabera neratzen den jendea. Hori da, ondo izan. Alea jo. Keep calm and bigarren kafea. 2020tik 2023 bitartean, Charles Roberts eta Lady Cecilia Roberts de Buziren ondorengoek artxibo zabal bat ezagutzera eman zuten. Artxibo horietan, 1937 eta 1939 urteen artean erbesteratutako euskal aurretaz hitz egiten zen. Artxibo horietako bat Wilfrid Roberts eta Lia Manningen arteko korrespondentzia da. Telegramak eta gutunak. Lia Manning irakasleen Batasun Nazionaleko presidente izana zen, eta 36ko abenduan, Espainiako Laguntza Medikoko Batzordaren antolatzaile nagusietako bat bihurtu zen. 1937ko apirilaren 24ean, Bilbora iritsi zen Espainiako Sorospen Batzorde Ministro Nazionaleko agente gisa, Eusko Alderdi Jeltzaleak gonbidatuta. 1937ko martxoan, Elorrio eta Durango bezalako Euskal Herrietan izandako bombardaketa frankisten ondorioz, EAJak Gobernu Errepublikar Zentralarekin batera, haurrak segurtasun lekuetara ebakuatu naiz izan zituen. Hasiera batean proposamena alde bakarra zen. Baina 1937ko apirilaren 26an Gernikako bombardaketagatik eragindako oihu publikoak Britainiar gobernuaren onespena ekarri zuen. There's a cat just came to town. He's got a horn, he blows on down. And when he plays... Doaintzan emandako korrespondentzia honek, Maningek Robertsekin, hau da North Cumberlandeko diputatu liberal eta ebakuazioaren beste antolatzaile batekin egindako harreman tirabiratsuak erakusten ditu. Euskal aurren garraioa Britainian dira segurtatzen saiatu baitziren. Wilfrid Roberts eta Lea Manningen arteko kablegram truken kronologia da hau.
1937ko apirilaren 30-etik, maiatzaren 21-era. SS Habana ontziratu aurretik. Wilfrid Robertson jatorrizko paperetatik transkribatua. Lia Manning garai hartan Bilboko Carlton presidentzia hotelean zegoen. Mila 1937ko apirilaren 30, arratsaldeko 6:45. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Euskal Gobernuak Londresko delegazioari eskatzen dio baporezko barku bat bidali dezan 4.000 haur eta hauek zaindiko dituzten hainbat helduentzako lekua izango duena. Stop. Honek denbora emango dizu etxeak eta babeslekuak prestatzeko. Stop. Gustatuko litzaiake jakitea Ingalaterrak horrelako laguntza emango dien haur txikiak dituzten amei. Stop. Berehalako arriskua. Stop. 1987ko maiatzaren 1, gaueko 10:15. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Urduri gaude, albistearen zai. Stop. Antza denez, 5.000 haur ebakuatzeko aukera izango dugu. Stop. Ebakuazio komitea buru belarri ari da lanean. Stop. Britainiarren zai gaude, ea zein izango den garraiatzeko modurik egokiena. Stop. Umeak barkuan gera daitezke etxeak topatu arte. Stop. Mesedez, zuen planak elkarbanatu. Stop. 1937ko maiatzak 2, arratsaldeko 7:50. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Antolatu gara 2.000 ume Frantziara bidaltzeko. Stop. Antxietatea somatzen dugu hemen. Stop. 3. telegrama da hau, mesedez. Euskal Gobernua lankidetzarako prest dago. Stop. Ama gazteak bidaltzea gustatuko litzaiguke baita ere. Stop. Gernikak beldurra sartu die zurretaraino. Stop. 1000 haur eta emakume salba ditzakegu. Stop. Azkar bidali informazioa. Stop. 1937ko maiatzak 2, arratsaldeko 8:30. Lia Manini zuzendutako telegrama. 7.000 pound lortu ditugu. Stop. Etxeak prestatzen ari gara. Stop. Baina Euskal Ordezkarien informazioa falta zaigu. Stop. Azkarate jauna Parisen dago. Stop. 1937ko maiatzak 3, arratsaleko 6:04. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Hau albiste ona. Stop. Azkarateri bidali diogu informazioa. Stop. Jakin nahi genuke zenbat aur bidali ditzakegun. Stop. 1937ko maiatzak 4, arratsaldeko 5:10. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Albiste zoragarria. Stop. Bihar aterako da bordelera bidean lehenengo ebakuazio garraioa. Stop. Hasi 4.000 haur jasotzeko prestatzen. Stop. Esango zeniake mesedez janariz eta medikamentuz beteriko barkua noiz iritsiko den. Stop. 1937ko maiatzak 5, Manini bidalitako telegrama. Komiteak kanpalekoak antolatu ditu hegoaldeko kostan. Stop. Euskal Frantsesek proposatzen dute Habana barkua, umeak Ingalaterrara eramateko. Mesedez, Euskal Gobernuarekin ziurtatu detaileak. 1937ko maiatzak 7, arratsaldeko 5, Robertsi zuzendutako telegrama. Frantziara egingo duen bidaiaren ostean Euskal Herrira etor dadila Habana barkua. Stop. Kazetari Amerikarrak hau guztia kontatzeko prest. Stop. Diru gehiago lortu dezakegula uste dute. Stop. Errusia aur euskaldun asko hartzeko prest dago. Stop. Beste ontzi baten bila ari gara. Stop. Datarik gabea, Manini Bilbora bidalitako gutuna. Batzorde berria eratu da Ingalaterran. TUC, Westminster Artzapezpiku Katoliko Ordezkaria, Save the Children Fund, Quakers eta Batzorde Misto Nazionala barne. 16.000 libra dauzkagu orain arte. Euskaldunek gaur goizean jakinarazi didate 1.500 heldu ontziratzeko asmoa dutela. Ez dut uste akordio hori abiadura egokiarekin egingo dugunik. Euskaldunek oraindik diote Bilboko gobernuak ez duela horretarako aginpide osoa eman. Gutxi gora bera, kostua 4.000 liberakoa izango da. Gobernu Britainiarrari eskatu diote onespena eta laguntza. Ez dut erantzunik jaso. Konbentzitu Eusko Jaurlaritza Londresko ordezkaritza azkar ibildadin akordio honetan. 2 mediku eta erizain bidali ditugu gaur Bilbora eta gero itsasontzian Ingalaterrara itzuliko dira. 1937ko maiatzak 11, gaueko 8:11 minutu. Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London.
Elis eta lagunak gaur iritsi dira, stop. Zeinen pozgarria beraien laguntza, stop. Sarekada etengabeak jasan ditugu, stop. Horrela ez dago lan egiterik, stop. Baina hitzartuta dago, stop. Igandean, 4.000 haur Habanan itsasoratuko dira, stop. 1937ko maiatzak 11, ordurik ez, Manini Bilbora bidalitako telegrama. 2000 aurrentzako etxeak prest, stop. Gobernua zailtasunak jartzen ari da, stop. Eliza Katolikoak dio 1200 haur hartzeko prest daudela, stop. 1937ko maiatzak 14, Manini Bilbora bidalitako gutuna. Barne ministerioa zalantzatxu dago. Oso zaila da gaur egun 2000tik gora baimentzea. Habanak 4.000 eraman baditzake, bidali Habana bordelera lehenik eta bordeletik 2000 ume bidali Southamptonera. 2000rentzako baimena espero dut. Etxeko bulegoak nahi du emakume heldu bat bidaltzea 20 umeko. Helduekin irakasleen proportzioa sartzeko. Nahiago aurrak 6 eta 12 urte bitartean. Eman elkarrizketak prentxara Bilbon ebakuazio premia handia dagoela esanez. Azken telegrama jaso berri dut. Bide batez, bidali telegramak politikari nabarmenek atzerapenaren erantzuleak erasotzen dituzte. Ez gu, kanpo arazoetako ministerioa jakinarazi duenez, Habana oraindik ez da itzuli Bilbora azken bidaiatik. Esan ea Habana Bilbon dagoen. 1937ko maiatzak 14, arratsaldeko 6:30, Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Ez dakit konturatzen zaren zer jarrera mingarria jartzen nauzun, stop. Zure porrota da aurrak ontziratzeko baimena lortu ez izana, stop. Orain dena prest daukagula, ez dugu baimenik, stop. 1937ko maiatzak 14, arratsaldeko 7:04, Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Ez altzarete larritasunaz jabetzen, stop. Ebakuazioa agindu zaie 4.000 aurrei, stop. Larrialdi egoeran gaude, stop. Atzo atxilotutako pilotu alemaniar batek dio Bilbo bombardeatzear daudela, stop. 1937ko maiatzak 14, arratsaldeko 8:04, Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama, Flashwalk, Hampstead, London. Bombardaketak datoz, stop. Bombardaketak gau eta egun, stop. Umeak ez daude ondo, stop. 1937ko maiatzak 15, Manini Bilbora bidalitako gutuna. Duela 5 minutu baimen ofiziala jaso dugu, 2000 umerentzat eta ez gehiago. Alferrik da zurekin eztabaidatzea gainditu ditugun zailtasun izugarrien ostean. 2000 eta ez gehiago. Herri honetako iritzi publiko handia beharrezkoa izan da oposizio ofiziala gainditzeko. Damu naiz bordele bidez proposatutako konponketaz etzaidalako egokia iruditzen. Oraindik zalantzan nago, Habanak 4.000 eraman ditzakeen ala ez. Datorren astean umeak etortzen ez badira, hemen ondorio txarrenak sortuko dira. Estimatzen dut zure egoera. Adeitasunez, saia zaitez gure ulertzen. Mila 1937ko maiatzak 18, arratsaldeko 6:41, Wilfrid Robertsi zuzendutako telegrama. Hemen egongo bazina jakingo zenuke eskatzen didazun zailtasun hori ezinezkoa dela. Stop, nola diskriminatu dezakegu aurren artean. Stop, denei hitzeman diegu Ingalaterrara bidaliko ditugula. Stop. 1937ko maiatzaren 18, arratsaldeko 3, Manin presidentzia Bilbora bidalitako telegramen kopia. Parisko baimenarekin Frantziako kontsul bat bidali dute gaur goizean. Hala ere, erabat espero dut urruntze adina mugatzea eta 4.000 Ingalaterrara baimentzea gobernu britainiarraren aldetik. Elis itzuli da.
baimena gehienez 4.000 haur etor daitezen Southamptonera arratsaldean Stevensonera bidalita. 5 eta 15 urte bitarteko adin taldea, baina bereziki neska helduei eman behartzaile lehentasuna. Beraz, Frantziarako akordioa bertan bera geratzen da. Eta horrela, Frantziarako akordioa bertan bera geratuta, gaurko egunez, maiatzaren 21ean, 4.000 haur Habanan sartu ziren Southamptonera bidean. Gerrako haurrak ziren, horietako asko ez ziren sekula itzuli, horietako askoren historiak ez dakizkigu, baina artxibategi honi esker jakin dezakegu zein gogorra izan zen beraiek salbatzeko egindako lana. Goiuri Ezeizarandiak prestatutako erreportaje ederra, eskerrik asko Goiuri. Zuei. Eta goizeko 11 eta 2 minutura bidean goazen honetan, azken ordukoaren bila salto ere egin behar dugu, estudio zentraletara antxe baitugu Egoi Belategi lankidea prest, segituan agurtuko dugu Egoi, orain bai, Egoi Belategi aurrera. Egunon, zer modu zaudete, tira politika kontuak, aipatzeko goizeko tenore honetan, programa eta arduren banaketaren xehetasun gehiagorik eman gabe, EITB azaldu duelako Joseba Diez Antxustegi EAJak Gasteizko parlamentan duen bozeramaleak, PSR-ekiko negoziaketak aurrera doazela eta gogore ekarri du bi alderdiak hitzarmenak lotu dituztela erakunde publiko askotan. Martxan goaz, ondo goaz, eskarmentua daukagu bi alderdien artean akordioak lortzeko azkenengo urteetan, eta ez bakarrik Eusko Jaurlaritzan, baizik eta baita ere aldundietan, eta udaletan lortu izan ditugu akordioak, eta zentzu horretan esan dezakegu ondo goazela, diskrezio handiz lanean, eta zentzu horretan baikorra gara alik eta lehen akordioan bat lortzeko. Eta txangozaleak baldin bazarete eta Nafarroko iparraldea gustuko baldin baduzue adi honako informazioari, Bidasoako bide berdea Doneztebetik Elizondoraino luzatuko duelako Nafarroako gobernuak. Proiektuak 1.108.000 euro baino gehiagoko inbertsioa ekarriko du eta Next Generation EU funts Europarren bidez finantzatuko da. Gaur egungo bide berdearen ibilbidea antzinako trenbidetik doana da, oinez zein txerrindaz egin daitekena, eta Lesak eta Doneztebe lotzen ditu Igantzi eta Sunbillatik pasatuz. Orain onartutako aldaketarekin bide berdeak antzinako trenbide osoaren edadura hartuko du Bertizarana eta Baztan udalerriak batuz. Bertako Elizondon amaituko baita zehazki esan bezala. Helburua da proiektu hori trenbide zaharraren Nafarroako ibilbide osora zabaltzea Bertizarana eta Baztan udalerriek ere haien ekarpena egin dezaten. Trazadura berriarekin 15,3 kilometroko luzera izango du orotara Bidasoako bide berdeak. Eta gure esan baino lehen, bide kontu gehiago, zehazki errepideenak, gogora ekarri behar dugulako oraindik ere autopilaketak mantentzen direla, Irun parean AP8an eta Baionarako norantzan zehatzago esatearren, Gipuzkoa eta Lapurdi arteko bide sariaren inguruan antzemango dituzue autopilaketak, lehenxeago 4 kilometrotakoak ziren, badirudi gutxitu direla, baina oraindik mantentzen direla esan bezala autopilaketa horiek. Amigak eta 4 minutu hementxe utziko dugu konexio berriz ere bigarren kafeari, gure aldetik eguerdiko 12etan izango garela bueltan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi eta Egoi berak aurreratu bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe, naiz irratian bagoaz aurreragu, hementxe bigarren kafean, hain zuzen ere, zorion giroan murgiltzeko edo zorion edo urte betetze giroan murgiltzeko. Hau ez da nik nahi nuen bai, hau da. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Sorry, Mr. President, for all the things you've done, the battles that you've won, the way you deal with U.S. Steel and our problems by the ton. We thank you so much. Everybody, happy birthday! Maialen Tellabide, egunon.
Zure mikrofonoa iriki beharko dugu, behar etzela, bestela atzaitu entzungo, eta horrek segundutxo batzuk eramango dizkite antza. Beraz, itxarango dugu segundu batean, Teiabide entzunalizateko. Teiabide zentsura salatzen ari da, Bai, normala. Oin bai entzute zaitela. Ointzan entzutenek. Belarria, beha konturatu da mikrofono iriki dela. Nik enuken, Garbi? Pues, arna sartu eta entzun indet. Beste gabe. Egunon? Egunon. Ondo altzabiltza? Ez, baina da igual. Bueno, igual ez tio, baina. Estresauta gabiltza, nik uste da, nok, maiatza hilabete txarra. Bizitza, ez. Maiatza da, ekaina oso hilabete txarrak dira, baina bueno. Ikasturtea maiera. Hori da. Mantalak etxera. Bai, baina lan pila bat horretik, orduan, pues bueno. Orduan, pues gezurra zen berrean, pues egia esango dut. Baina maiatzean jendeak ere urteak betetzen ditu. Bai, adibidez Iruñek. Gero izango dugu gurekin. Bai. Zuk ekainian, ez? Kainaren bostean. Bai, Opariekin zalantzan bazabiltzate, aipatu dulen alkandora bat. Ui. Bueno, en fin, gaur ez dut galdetuko zerren inguruan itzengo eten, zelen esan dezue. Beti galdera zailak. Ta gaurrez. Erreza denean, ez gaurrez. Hombre, a ver, eske zer nahizu galdetzea gaurkoan inguruan. Ez toak zarete irakasleak, Ez toak zarete irakasleak. Hau esango dizut, pianoaren soinua konprobatzen genbiltzala, Julen ikusi dut hor zorionak zuri jotzen suimean, bastante. Ondo, jo, nik ez dakit hori. Nahiko ondo jodu, Bai. Ba, nien gai hori etxeko, así que, joder. Bueno. Ez, benetan. Teknika utxe egiten ez duena da, behatz bakarrekoa. Bueno, begira, medikuak bezala. Hori, baina esku bakarrarekin, Bale. Maialen, hemen ez gara hasiko koordinazioa. Hori da. Motrizidadea. Hori da. Bueno, en fin. Guztiok ezagutzen dugu abestia, zorionak zuri. Entzun dugun bersioan ikuste igual dela ezagunena, izan daiteke Marilyn Monroe, JFK-ari, John Fitzgerald Kennedy abesten diona, esaten dute maitasuna egin ziola. Abesten zuen bitartean, ez dakiz zer, malako... Ez dut hori ondoren izan zela. Uste dut hori ondoren izan zela. Eta aurretik, eta... Baina, bueno. Eta gainera, hola, pixkat dato kurioso jartzen, bideo hontan eramaten duen soinekoa, aurreko urtean, ez? Goiuri, zuzen duia zu bazpare. Ez, ondo litzara. Kim Kardashianek jantzizun eta puskatu zuen bere tematu intzalako. Met Galarako. Hori, Met Galarako jantzizun, puskatu zuen, eta pieza historiko bat, pikuta bidalizun, eta... Pikutera ez. Suntxitu intzun. Konponketa txiki batekin, da berriro dago, museoan dago berriro. Ja, baina nola dirua dakan, da tematu intzan, da enkapritxatu intzan, jantzizun, eta jazta. Baina, bueno... Kontua da hemen oso Kardashian zaleak direla batzuk. Ez, hemen daudela gauza gehiago, gauza bat Kim Kardashian tematu zala, eta dirua eskaini zuela, baina hemen arazoa nire ustez dago museo batean zegoela soinek hori, eta museo horrek onartzea diruaren truke bidaltzea, eta beraiek argudiatzen dute bidali zutela museoko langile asko joan zirela, eta 2 segundoz edukizuela Kimek jantzita eta gero kendu ziotela, eta gero erreplika bat ere eraman zuela, eta oso zaindu egon zela, baina dirua onartzea da arazoa, ez Kim Kardashianek dirua eskaintzea. Arazoa da, museoak onartzea. Baita ere, baina alare kontua berak ere altzula esan, pues igual aldet jantzi, beste edozein jantzi, eta ez hori, baina, kontua da. Nere iritziz, zorionak zuria bestia desastroa. Eta... Gaur goizean irakurri dudanean hori esango zenuela, pentsatu dut, hori esatea oso da Teiabide. Baina, ez zait inoiz gustatua bestia, hainbat arrazoi daude. Eta kontua da, badauka bere historia abesti honek, adibidez, 1883an sortu zen abestia, baina Good Morning to All, deitzen ez dakit abestu alko batean, Good morning to all, good morning to all, hola zan abestia horrelako zerbait. 2 aizpek sortu zuten, Patty eta Mildred J. Hill aizpek sortutakoa, bata musikaria da, bestea irakaslea, aurrezkuntzako irakasleak, eta sortu zuten abesti pedagogiko modu bat, abesti pedagogikoaren modura, besterik gabe umeak goizean zerbait abesten hasteko. Eta abesti etzan gehiago izan, baina 1912an letra aldatu zioten, Happy Birthday bezala, eta urte batzuk geroago, 1985an hemen egontzian
oso bizkor enpresa hau. The Sami Companyk, nola da, copyright eskubideak erosi zituzten, eta kriston dirutza atea dute abesti honekin. Gerora Warner Chappell Music, Warner Broseko frankizia batek, digamos, erosi zituen The Sami Companyko abestiak, eta 2010 arte copyright eskubideen pean egonda, eta berez ordaindu inberzan abestia erabili den bakoitzeko. Baina azkenean uste 2017an ez dakit, horrelako ez dakit nola esan, auzitegi, auzi baten ondoren edo, Warner Brosek dirua itzuli behar izan zun, juezak esan zun, igual honek ez dagoa zentzurik, mundu osan abesten den abesti bat eta zorrela aprobetxatzea, ez? Eta orain ja, dago free, orain ja, ez dauka eskubiderik, eta lasai asko abestu dezakegu. Baina, bueno, hor da kalabere historia, Happy Birthday madarikatuak, kriston dirutza atea diola munduari, baina, bueno, en fin. Nere iritziz, zoritxarrez, kultura eta hizkuntza guztietara edatu da abestia. Eta zoritxarrez esaten dut, ze gidoi hau prestatzen egon bitartean, nik pentsatu nun, igual, Moldavian beste abesti bat erabiltzen dute. Ez. Igual, Senegalen beste abesti bat erabiltzen dute. Ez. Igual, Japonen beste abesti bat erabiltzen dute. Ez. Kriston decepzioa izan zen, mundu guztiak Happy Birthday abesten du. Badaude salbuespen gutxi batzuk, baina dia oso gutxi, oso anekdotikoak, oso urruti daudenak, agian urrutiegi, eta pixkatu hori, decepzionatuta gatu nintzen, baina zer da, hau, Atzo gertatu zitzaidan hori, ikusi nuenean, santzidatenean, el que se fue a Sevilla perdió su silla, mundu guztian esaten dela, baino ez Sevillarekin. Herrialde bakoitza. Colombian esaten dute, el que se fue a Barranquilla perdió su silla. Ecuadorren esaten dute, el que se fue a Quito perdió su banquito. Eta horrela, baino, eta ingelesez ere bai, eta hizkuntza guztietan daukate. Non dago Salento? Salento leku bada? Salento. Perdió su asiento. Bai, hori... Salento, Xabi Zederiaren abesti bada, baina Italiako eskualde bada, bai. Mira, oso kuriosoa. Eta mundu guztien omen dago. Horre zerbait esate, altxatzean, edo, joaten zarrenean lekua galtzen duzula esateko, formula bera errepikatzen omen da, mundu guztien. Euskal Herrian, ez? Eta Euskal Herrian nola esaten daba? Ez dugu esaten. Ez gamoitzen. Egongo da zerbait, ez? Junai da buelta neangoen, horako. Ez dakit, nik ez dut uste... Eintzak lota jango dek, baina... Hori etorri zen nire burua, baina diferentea da, ez? Beste zerbait da. Bai. Bueno, deskurrituko dugu. Indezak ez dute beste reportaje bat honen inguruan. Bai, esan dut, euskeraz bizigaren lau pertsonak ez badu honen berri uste dut... Ez dela ongo, ez? Baina, akaso egongo da, galdutako esaldiren. Baite baldin badaki jarri izan. Hori da, erabili gaur egon behintzat, esango nuke, Euskal Herrian ez dela erabiltzen. Ez. Bueno, kontua da. 2000 egia estan ez niz gogoratzen urtea, Ivan Fisherrek bideo bat igotzun YouTubera. Ivan Fisher da kompositore eta zuzendari bat. Eta berak hor esplikatzen du, zergatik iruditzen zaion Happy Birthday to You abestia, zorionak zuri abestia, komposizio txar bat. Eta egia esan, nik ja lehenagotik pentsatzen nuela, eta ikusi nunean, esplikatutan esan zen, como, efectivamente, bai. Erraztoi joiek dia, eta esplikatu nahi izkizuet pianoan. Ze bere ikuspuntaten egia egia esan, ados daude. Así que... Zoaz gure pianora. Eta... Eba gure kamera jarraitzen zaituen, eta tartean duen oztopotxo hori kentzen diogun. Entzute zait? Noski. Bai. Bale, ba. A ber, alde batetik, melodikoki pixkat pobrea da abestia. Anakrusarekin hasten da, anakrusa da, abesti bat ezten denean, kolpe gogorretik kanpo. Edozen kalde jira bezala, gure kasuan zorionak zuri hasten da. Re, hirugarren nota, da konpaseko lehenengo nota. Orduan, melodia hasten da airean, digamos, ez da tempo fuertean hasten. Eta hori jagaizki? Ez, hori ondo. Kontua da, tempo fuertean erortzen den nota, ez dela akordeko nota bat. Eta hori jak gaizki. Zure lehenengo kolpea, harmonikoki eta melodikoki, kanpoan baldin badao,
gaizki hasten. Bale, jake pianoan zauden. Bai, esan. Egingo diguzu froga bat entzuleak kokatzeko, zer den Ana Cruza bat akordetik kanpoko nota batekin eta akordetik barruko Vale, nota ba, batekin. adibidez. Ditu, guztiok ezagutzen duguna, do, re, do, fa, mi. Gure lehenengo kolpea litzateke re. Do, re, hortxe, ba, orduan. Ondo sonatzen du? Bai. Akordeko nota bada? Ez. Segura akordea da fa, la, do. Eta ordea melodia da re. Orduan, hau dakago hasteko, disonantzia badakago hasteko. Eta bueno, ni ez dakat arazorik disonantziekin, baina kontu neukita abesti oso esimplea dela, disonantzia batekin hastea, pues ez. Eta Nik ere ipatu disonantzia hitza, Bai, Horra eritu nahi zenean mikrori probatzen hasi naiz inventada da botatzen. Hasi da zu imitatzen. Bai. Eta disonantzia hitza ipatu dut. Beraz, argi. Jo, imitatzen hasten zaitunian ja zerbait esan nahi du, Bai, ja, erreferentzia bat zara. Uf, edo, bueno, en fin, da igual. Gero, bestalde. Ontaz gain, ja melodikoki gaizki hasten gehan ontan, harmonikoki oso simplea da, eta, pues, a ber, joko dut osorik dakigun bezala. Osea, hemen gertatzen dena da, salto handienean eta melodiaren klimaksean akorde bigunena jartzea, dala, hau, pues ez da ere. Osea, ez dauka norabiderik melodiak. Osea, momentu potoloenean, gainontzeko guztiek bigundu egiten da. Aldortetik ere ez dauka zentzurik. Osea, naiz eta harmonia zuzen dagoen, ez dia aukeraketa honenak. Dena gaizki, Dena gaizki. Bai. Dena gaizki. Aizpa joak. Eta gero baita ere oso garrantzitsua da. Letrak ez du ondo enkajatzen. Inglesez, euskeraz bakarrik enkajatzen du nahiko ondo. Zorionak. Bai, baina inglesez da happy birthday to you. Alegia, zaude, konpaseko zati aulenean azentua egiten ahotsarekin. Zuk egin beharko zenuke azentua, hizkuntzaren azentua, hori da, happy birthday to you. Baina ez dezu horrela hitz egiten. Ez egiten duzu, bai. Euskeraz, más o menos kuadratzen du, zorionak zuri. Bai, bietan azentua egiten dugulako. Hori da. Baina gainontzeko hizkuntza guztietan ez du bat ere ondo enkajatzen. Gazteleraz ere, zuk ez dezu esaten cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Ez da. Osea, ez dago ondo azentuatuta hizkuntza. Aldortatik ere ez du enkajatzen melodikoki hizkuntzarekin. Ulertzen dezut ez esan baten? Bai, feliz da. Feliz izan beharko luke. Osea, azentua liz silaban egon beharko luke, eta ez feliz. Ez delako horrela hitza, inglesez berdina gertatzen da, nahiz eta bitz desberdin izan. Eta kuriositatez ikusi nun bideo bat, nola zen gainontzeko hizkuntzetan. Joager anniversaire. Bai, frantzesez ni tan mal, baina bueno, frantzesaren nahiko laua da, ez, bere ahoskeran. Baina dara, zer hortan bigarren silaba litzateke. Azentua. Baina, klar, ez eta alrebes egiten du. Osea, ez dituzte silaba guztiak azentuatzen, baina, bueno, kontua da, unibertsala da bilakatu denez melodia, hizkuntza guztiek adaptazioak egin behar izan dituzte, letrak ez dauka zentzurik, da, un desproposito, osea, hola esango etze, adibidez, osea, hemen gaztelera, abesten danean cumpleaños feliz da modu batera, baina adibidez Kolonbian beste modu batera abesten dute, eta beste hizkuntza askotan silaba gehiago gehitzen dituzte, pues baien hizkuntzan silaba gehiago daudelako, notek ez dute enkajatzen, konpasak ez du enkajatzen, osea, ezin da. Egia da, nik hori entzun dut inon, konpasa luzatzen dutela letrak habitualizateko. Hori da, eta eske ezin da, osea, melodia hau ez da ona. Bueno, hori gertatzen den, konpasa luzatzearen historia hau gertatzen da izena luzea denean. Baitare. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Ualda Fredo. Kolombia normala, telenovelatako izen luze izaten dira. Horrelako gauzak. Eta azkeneko gauza, orain zukin dezuna, ea norko espera afinatzen du nau. Na, na, na. Oktaba hori afinatzea ez da erresa, eta jende gehienak ez du afinatzen. Eta da, desastre bat. Gaizki sonatzen du beti, ezin dia hotxak ondoin, ez bali mazaude musikarien inguruan. Eta musikari asko ere ez dute afinatzen. Eta gero beste gauza. Oso ondo afinatzen du, interval hori, Imanol González Gurrutxarrek, gaur ez dago hemen. Bai, oso ondo afinatzen dut, ez dut ulertzen zergatik. Gainera hori da, oso noiz behit komentatu dut berearekin, baina bueno. Behin Puerto Ricon flipatu nindun. Bai. Eta arna atean ginen, tipa baten urte betetzea zala,
antxe erdi, bueno, giro lasaian, eta euskalduna ginela eta bestuko tegenun da, venga, hasi ginen kantatzen. Eta jendeare hasi zan kantatzen hor, beraien letrekin, torna azkeneko esaldian, ni grabetara joan nintzen, pixat harmonizatzeko, ezken hon hitz egin ontaz, Imanol, gora joan zen harmonizatzeko, eta gatu ginen biok de, ikusi ez bideo hori. Bai, eta esan nion, ez dut ulertzen nondik atera dan oktaba hori, esplikazio bat, bai. Eta gainera eske, atentzioa ditzen du, gero berak hitzeiterakoan ez daka potentzia hori inundik inora. Berez, baina hor tenore registro atera zuen, bai? Bai, do de pecho esaten dana, eta botazun, da esatezu, joder, botazuk behin, etza gai hori bialdiz botatzeko ni de koña, baina... Igual mojitoak izan ziren. Hau txaila epele-zeka. Hori da. Baina hori, kontua, hau ez du inork afinatzen. Osea, melodikoki edo abesteko abesti zaila da. Abesti zaila da. Orduan, kontuan eukita hau dala mundu guztiarentzat, ere ez da proposena. Bira, damakigula mende bat honekin, baina tematu ingea melodia honekin da, ez dauka nondik hartu, gaizki dago eta punto. Iban Fischerrek proposatzen duna da honako melodia hau, eta egia esan niri askoz hobeagoa iruditzen zait, askoz erosoagoa abesteko, eta logika dauka, logika musikala dauka. Saiatuko naiz jotzen, ea ondo jotzen deten, eta esango diazutea enkajatzen dizuen zuen... Gustoan edo belarrietan, bale. A ber, ea gogoratzen deten. Asko zer rexagoa da, abesteko. Oraintxe bizitza osoan beste entzun dugula, sartzen igual zailagoa da. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Iruñe, zorionak beti. Asko zer rexagoa da abesteko. Eta zentzua dauka letrarekin, ondo enkajatzen du, harmonikoki zentzu dana daka. A ver, jo berriro. Ni atopen hau melodia honekin. Hau da, nera postua, baina bueno. Zorionak Iruñe, erosoagoa da. Osa, hau mundu guztiak abestu dezake. Eta polita da, eta zentzua daka, eta ondo inda dago. Indaitezke honen beste 4.000 bersio? Noski baietz, baina hau da proposamen bat, eta proposamen ona da. Eta tonoa gaizki hartuta ere, normalean abesteko modukoa litzateke. Hori da. Bestean, tonoa gaizki ematen badu norbaitek, zortzidun hori kantatzerakoan. Claro, hori da. Eske hor dago asunto, oktaba bat beti da oso arriskutsua, batez ere oktaba afinatzen ez dakitenengan. Zematean gertatzen da, bestiaren erdian jendeak hartzen dula oktaba bat berago batean, edo gorago bere tonoa erosoa delako. Eske abesti txarra da. Eske insisto, abesti txarra da. Euskal Errepublika independentea, sozialismoa eraikitzea, benetako matriarkatu bat, ustet maila horretan dagoela, utopia maila horretan dagoela, orain aldatzea, zorionak zuri, eta Maialenek proposatutako melodia hau esten astea. Baina amestu inberda. Hori da, utopia. Bai, beharrezkoa da. Eta, de hecho, ez dakiten bora mango dian, baina, nik hemen proposamen batzuk dazkat. Ados. Lehenengoa, Perlita de Huelva. Hau, pues, giro andaluzak gustatzen zaizkien entzat, flamenko pixka bat, egia esan, abesti polita. Baina eske, hau da adibidea, iten dezunean melodia bat zure hizkuntzara egokituta, eske guziak zentzua dauka. Eta estiloan barruan, eta zure folklorearen barruan, eta gauza edanak eskorrela, bai. Igual guretzat hemen, ez zaigu oso gure egiten, baina, jo que se, gustantzen zaio nantzat, pues hor dauka. Zaude Sevillan, eta kantatzi zue hau, eta emozionotitezea. Hombre, baiet. Baina ere, urrengoan eri gehiago gustatzen zait. Vale, orduan, non gaude, urte betetze eguna, jarriko dugu, zure urte betetze eguna da, eta gaude, orain adibide Sevillan esan dut, urrengoan non Izerditan, mesedez, etxe barruan, ze kiskalingo gehan, nere urte betetzetia
urtebetetzian, Sevillan. Noiz da zure urtebetetze eguna? Udan erdi-erdian. Erdi-erdian. Baina galdera etzan hori, nora goaz orain vale. urtebetetze eguna ospatzera? Ondartzara mesedez, edo piztina de eroskira horrelako zerbait. Nora goaz, galdetu duzu. Vale. Galdu inaiz. Maialen Tellabide egiten ari zaigu he venido a hablar de mi cumpleaños. Ya te digo. Galdu inaiz, es que nora galdetu duzu. Venezuelara goaz. Eskerrik asko, Tellabide! Estresatuta nago, vale? Nola saie, zure urtebetetarako bialduko dugu izotz poltsa bat nora baitea. Bai, mesedez. Ay, qué noche tan preciosa, esta noche de tu día, Hau bai. muestran todo su alegría de esta edad primaveral. Hau gustatzen zaizu gehiago, Bai, egia esan, perlita de Huelbana baino gehiago, ze ez dakit, badauka, hau dantzatu daiteke, edo dantzatzen dakit, hobeto esan da. Orduan, pues, no sé, gehiago gustatzen zait. Baina, bueno, frantzesek ere badaukate berea, de hecho, nik hau ezagutzen nun, nekin, bon anniversaire ezagutzen nun nik, 2 urte jasun ditun frantzeseko klaseak, eta hau erakutzi ziguten. Aztu zait, tipoaren izena. Aztu intzait guztiz, abeslari izena oin etzait etorriko, baina, bueno. Oso abesti zarra omen da, oso klasikoa, baina abesten omen dute, frantzian, irakurri dutenan arabera, bai da ohikoa hau abestea. Bon anniversaire, nos vœux les plus sincères, que ces quelques fleurs vous apportent le bonheur, que l'année entière vous soit douce et légère, et que l'infini nous soyons tous réunis pour chanter en chœur. Oso frantzesa, bai, dan esan berda. Bai, baina oso polita, Oso polita. Daga puntu dola Sanson francés, oda Bai, pixkat. hori da, bai. Osa, estilora egin da eta behaien egin da. Inglesez ere badauzkagu, eta hemen hemen bi sorpresa handi hartu ditut. Bat, Donald Ahatearen Happy Birthday. 84koa. Birthday to you. Oso alaia. Kiston energiakin. It's Donald's birthday. Donald, we thank you for the joy that you bring. So have a great birthday. Now everyone sing. Hau zaila da besteko. Bai, nota hori mantentza horroran. Zaila. Happy birthday to you. Baina, zentzua dauka, hitzekin eta entonazioarekin eta azentuarekin, eske gauza kondo inberdia, lospera. Ba, hau gintzuten 1984an Disneykoek Donalden urtebetetzea ospatzeko. Eta, egia esan kriston temoia daka. Kontuan eukita gainontzeko zerruki dugun, hau oso dago. Bai, beste zerbait da. Eta Stevie Wonderrek ere badauka berea. Eta gauzak digazen bezala, ez da bere abesti onena, baina Stevie Wonder da. Orduan gaizki ez da ongo. Ezin da. Efectivi Wonder. Ikusten nolago juri 70ko hamarkadatik bizitzari begira dagoen, Julen. Bai, baina ez du txiste hon botatzen ikasi, Oso txenteroa da 1981 nabaritzen da pila bat eta horreitik ez zaitu gustatzen, baina bueno. Baina pixkat insulsitoa, Bai, hori da, Stevie Wonder izateko, ez da bere abesti onena, baina hor dago. Aukera bada. Oso fan baldin maztea, aukera bada. Eta zorionak zuri tradizionala baino bio bada. Egia esan bai. Casiano. Nik, igual ez nahiz itzuliko pianora, baina bueno, kontua da, nik abesti honekin dilema badakat. Osa, gustatzen zait nerea dela sentitzen dut, nerea esan dut gurea, euskaldun ona. Baina, ez zait ondo iruditzen menorrean egotea. Osa, oso abesti tristea da. Eta ez zait iruditzen ondo ere, fa maior eta fa menor artean jolastea denbora guztian. Ze, Casiano aukeratu bat. Edo alai gaude, edo triste gaude, gure urte betetzen. Baina ez gaude biak. Bai, ni biak egoten nahi. Baina hori da adin badaukazulako. Bai, aian, bueno, zer. Hori da zartzen ari zarelako da, bai, agian.
Bai. Ja, bai. Goiuri munduari begira since 1970s. Batzutan, urte bat zarragoa, edo, ez nago egon nahiko nuken puntuan, edo da triste, baina gero tardun triste zode, baina aldi berean, igual ingurukoek oparitzen dizute kroketa bat, edo lako eta esate zupozik, hor da, dikotomia horretan, triste eta pozik. Baina nola, besteek abesten dizuten, erabaki dezatela pozik edo triste dauden. A ber, zoaz pianora orduan, tia bide. Zoaz pianora, eta argitu guzu. Abestionen harmonia ez ikasi orduan, pues más o menos egingo dute. Zema sufritu duzu orain arteko zure urtebetetzeetan, abesti hau guztiak abestu izkizutenean. Pila bat. De hecho, dakat argazki bat, 3 urte beten itunekoa, nehar baten, eta da... Tarta urrian eta nehar... Norbaitek oktaba etzuela kondo egin, ezta? Pues seguramente. Nera maketan ero osabak, baina... Gogorra da musikari izatea. Bueno, a ver, Kasiano. Kasiano dago hemen. Fa menorrean dago. Bueno, Kasiano hemen ez dago, baina bai, oto. Zesan mertzen uten? Zesan dezute, ez dutera entzun, kasko gabena gola? Ez. Julenek joegin nahi ninduen, eta arrazoiarekin. Bueno, kontua. Ez dakizte pasatuan, baina, bueno. Kasiano dago hemen, zori... Askotarako zorionak. Ez, zorionak, askaldatu iten du fa maiorrera. Belarritik tiratzean, belarritik tiratzea da maior. Belarritik tiratzean, eta gero alatzen du zorionak ta musu bat zuretzako. Musu bat ematea tristea da, baina belarritik tiratzea alaia da. Eta gero gainontzeko estrofaia fa maiorren... Ze jostalari, Kasiano. Belarritik tiratzea alaia, musu bat tristea... poetika bat dago hemen, Euskal Herritik kanpora guztia maior. Esan nahet, ez dakazen zurik. Nere iritziz, bestia polita da, eta garna ezun dana, baina iruitze zait, gehiagi jolasten dula gure sentimenduek. Eta, reharmonizatu ezakegu dena maior izateko? Ez, melodia aldatu beharko genuke. Zorionak... Vale, a ver. A ver, abestu zatu hau. Zorionak, zure urte betetzean, zorionak, ta urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, ta musu bat zuretzako. Pues nire politago iruditze zait. Osea, vale, koherentea da. Bersioa gratuko dugu. Koherentea da. Osea, eta benetan, Kasianokin atopena hola, baina... Kasianokin atopena hola. Ez que, da, konfuso egia, nire iritziz konfuso egia, baina, bueno, jazta, oda nire movida, jazta. Jazta, oda nire movida. Ez dakit, ematen diten denbora, bukaeran hor dakat horrelako rebindikazio bat. Aldarrikapen bat egintzazura saia, A ber, nire iritziz. Zorionak zuri ez den beste edozein abesti erabiltzea, beste edozein tradiziotakoa, garaitakoa, berria, zarra, iruditzen zait errebeldia kulturala. Ze izan ere estatu batuen kolonizazio kulturalaren erakusle handienetako iruditzen zait. Osa, lortu dute abesti mierda honekin, mundu guztia bere urtebetetzea, bere zahartzaroa honekin ospatzea. Eta oso gaizki iruditzen zait, oso abesti txarra da. Beraz, nire desira bilakatu da urtebetetzea musika desberdinekin ospatzea. Ez honekin, baizik eta beste edozerrekin. Eta nireekin hasi naiteken arren, ez dut ingo zetzait nire urtebetetzea ospatzea gustatzen. Orduan, pues, zuen esku gusten dut. Bihar Iruñarena, Laiste Errinigorena, nahi zuen hain, baina ez abestu zorionak zuri mesedez. Jazta, hoi da nire aldarrikapena. Jazta. Edo Mariah Carey baldin mazarete orduan bai, baina gainontzeko danek ez abestu. Eta jazta. Ai, ama, ze bizitza hau. Iruñe, ze muzaude? Oso urduri! Vale, lehenengo oharra. Ez hurbildu zure mikrofonora. Ai, ama. Horrela. Iruñe, gogoan duzu erosi ez, bidali nizula link bat mikrofono batekin egiten zuela autofokus, bezala. Zure ahotsa urbilago egon urrunago egon behar dintzen zuela.
Eskatu duzu norbait zure urte betetzetarako? Ez dut eskatu behar, pasatu zidanak koparitu aldit. Ba, claro, bai. Garki gare. Bide batez, nola egin behar dut fokus, neure burua entzuten badut. Hori ondo onda, ikusten dute gaixun handiko komunikatzailea zarela. Ze burua entzuten duzun bitartean, zure burua entzuten duzun bitartean, hitz egin ahal izatea, hori gauza zaila da. Orain beto, Arkakuso. Bai, orain primeran. Bueno, zerbait ez zaudete, ni oso urduri. Ai, ama, senyora hauek urteak betetzean eta, ui, madre, zer da. Zergatik zaude urduri, zenbat urte beteko dituzu bihar? Zenbat, uste duzu? Edo uste duzu, Zango nuke, 30... 30? Ez da egite, ez da erik ere zengot urte dauzkaz. Hau zer da, prezio justo bestela, osea, ezin ga pasa. Bestela ez dakagu saririk. Bestela baneatua. Bai, nire maitasun osoa. Nire ikaslek botatzen dizkidatenak esaten dieta. Zuk gainditu nahi duzu. A ber. Indiokarrek dio 27. Ez? Gainditu nahi du. A ber. Ikasi zuen, Arkakusok, Euskal Herriko Unibertsitatean, 2011-tik 2017-ra. Horrek pistaren bat ematen dugu. 2011-tik 2017-ra? Bai. Pista ematen digu eta da, karrera pixka luzatu zitzaiola. Edo 3 master egin zituen zakit, baina... urtetxo batzun pasa zituen fakultatean. Arkakusok egingo ditu 29. Bihar. Zure txanda. Inigo 30, Goiuriko 29. 31. 31 eta teia bide? Nik Julenek bestela 31 horixe pentsatzen neon. Ze uste esan zeniala, baina egia esan aztu intzait. Norbaitek asmatu aldu? Ez. Eta zenbat dia ba? 32. Ole! Iruña kristona dina. Iruña 32. Bai, badakit oso ongi kontxorro batzen naizela. Oso ondo, Jesus, bai, zure skincare errutina erakutsi berko diguzu. Bat ere ez. Bueno, gaur jarri dut maskarilla bat superfantabulosa, baina, bueno, bestela ez dut erabiltzen. Bale, oso ondo skincare rutina hori. Baina, bueno. Ez da hori errutina dizaiok egun, baina... Bueno, ez ere zaren errutina. Bai, egunero egiten duelako. Ez da errezitia ez da erresa, Errepikatzen duelako egunero. Baina derra, bai. Bai. Arte batzutan ez. Zer egin gabe gotea da, ederra. Esker naiz gai. Karo, baina jari zara zerbait egiten. Ezer ez egiten. Maialen, garbi dago ez zarela gai ezer ez egin gabe goteko, zegore mikrofonoari guru. Flosko. Zea, onomatopeiekin Jesu Kriston arazoa da. Barkatu gainontzeko daukazu, Hori etzan guru, eta baineran ez da flosko. Bainera flosko egin daiteke. Abilezia pixka behar da? Instagramen etzi izateratzen, zera, ariketa hauek, igual... Flosko. Baina, pelbisaren muskuluak eta pixkate desataskatzeko, eta ez dakize. Hor badaude. Baina, flosko egiteko oso baliagarriak direnek. Hori, zuk elikatu dezu nolabait algoritmoa, eta orain hori irakusten dizu. Bai, izango da. Adina baita ere aldakak ez dazkain ondo, eta orduan estiratu da. Ez jarraitu hortik, Berai, buru zein nintzen ez du ofenditu zea. Antzeko adina dakoa holako. Bueno, baina Julen. Hemen zerbait galdu dugu entzuleak. Nik ere zerbait galdu dut. Ezakit azaldu nahi. Ez, kontua da, Maialenek gutxi gora bera trapuzarra deitu diola ino hori. Eta Julen egin dela pixka bat
Ofenditu. Aserretu, ze Julen eta Inigo, adinantzekoak dira, eta orduan, Inigo trapuzarra balin bada, Julen ere, matematikoki. Trapuzarra bokaio erra da. Olako zerbait. Hori da gertatu dena, ez da beste... Ni enaiz bat ere ofenditu, baina egia da, oso ederra iruditu zaidala, Julen, hola, oso, bai, 20 piko urtetatik lagun diren bi pertsonen arteko, hola, elkar defentsa oso polita. Claro, bai, eta oso ondo iruditzen zait. Osa, tate, kazama eta botxan, osa, no pasa nada. El txoentzako espraia daukagu, bide kontuz. Bueno, gero komentatuko izut. Armiar matxoa zegoen hortian inguruan. Ez, hori da gutxieneko. Bela. Armiar matxoa. Ez gara xetasunetan sartuko. Zer duzu, Iruñe? Kazama eta botxan! Zer? Bota duen referentzia asko gustatu zaio. Zeatela kazama eta botxan, eta horrek Iruñerik kriston grazia egin dio. Ni laster hemendik altxa eta ameketako egitera gongo naiz, Baita nire, baina beste hemen utzita. Noski gera daitezela. Bueno, Goiuri nahiko txintxori da. Hemen, komando Iruña dago pixkate gerrilloso. Aizu, Arkakuso, zerbaiten inguruan hitz egin beharri guztu gaur, edo arratsale goiz pasa etorri gara. Ez dakit gogoan duzuen, baina irratxa joa da, naiz irratian dago entzulea, 19 minutu falta dire guerdiko 12etarako, eta ez dakit, igual 19 minutu bigarren kafea kantzelatzeko martxa honetan, hau da, pulamentu eskaxa. Ez, lasai. Ez, urte betetzen inguruan hitz egitera nator, baina horrekin surprise! Horrekin sartu horretik. V2 de hau. Teiabide bereaz hitz egin digu, Arkakuxok ere bereaz, oso ondo. Arkakuxo, zoriona zuria beste gustatzen daizu? Ez. Nik ezin du gehiago genionekin. Horrekin sartu baino lehen, aipatu behar dut, nik uste dudala, Maialenek ez duela trapuzarra esan nahi izan baizik eta bizitzan ibilia. Oso polita. Arkakuso oso ondo... Eta piraguan ibilia, eta menean ibilia. Berbideratu dezu gai hau. Eta indio gara dio, Goiurik paso egiten du. Nik paso egiten dut, ez dut ulertzen hemen gertatzen ari dena. Nik pentsatzen hona irratsaio serio bat zela, Arkakuso bere asteroko kolaborazioa egitera zetorrela, eta oraindik ez dakit... A ber, hau da irratsaio bipolar bat. Bai. Hori uste dut, dagoeneko 785 bigarren kafe eta gero, alegia, 1500 eta 70 kafe hartuta gero, eta gaurkoa biderbi, inor galdu balin bada bidean, hemen oso letratzakoak zarete, eta tampoko... Igual... Zientzias plainin, Total. Konturatu beharko genuke, igual pixkat saio bipolarra garela. Bai, eta hori ondo dago, niri gustatzen zait, pixkat batzuetan intentsitu eta besteetan ez. Da besteetan... Gaude oso Geminis. Baina, zu Arkakuxo, Geministea 222 da? Obvio, lehenengo eguna da! Ez ikusten super Geminis dela Arkakuxo? Super Geministea, Goiuri bezala, baietz. Hau kontatu behar dut, behin etorri izan irratsaiora... Aditu bat, horoskopo eta astrologia, zodiakoa eta kontuetan. Eta, aurretik kafe bat hartzeko geratuta ginen. Arekin, beste gure lankide baten ezaguna zan, da, kafeat hartuko du. Eta gu ikusi orduko bota zuen Irukoa. Irukoa, zera, partidoaren azken segundoa bailitzan, bi berazoaz, Irukoa behar duzu, beste kantxatik jaurti eta eta sartzen bada, ondo, gainera Iruñeko ni buruz asko daki, bota zuen, eta zegin zuen, ez da tableroa jo ere, Iruñe. Txoin, testu ingurua, berak bazekien, antza denez, norbaitegia esan zion. Esan zion, bi aurkezle egongo zirela bigarren kafean, eta aurkezleetako bat Geminis zela, eta bestea Capricornio zela. Lanaren erdia eginda zeukan. Eginda zeukan. Tardon, iritsi zen, eta inoz gertatu zen. Iratu zigun da, kaixo nigo Goiuri, kaixo bimuxo segize, gehatu zen Goiuri bidea olako egiten, zu Geministea, baina oso Geminis. Bai. Eta bida, eguneko 50-marreko, estatistiko. Igual, eguneko 30, ze Geminisak pixka nola bipolarra gehan, ni Capricornio naiz eta Inigo da Geminis, eta Inigo gainera oso Geminis da. Bai?
Eta orduan, giratu zen, bai, zu oso geministe, Después de visto, todo el mundo es listo. Exactamente, Eta ni, artean, ere indignazioa izkutatu nahien. A ber, izan zen pixkat bluff, geratu ginen pixkat esanez. Ze sinisgarritasun irratxaiora pertsona hauek hartzeko orain. Baina... nahi ekartzea zu. Baina gero gustora egon ginen. Oso ondo, eta gizton tiba jatorra, eta parra batuetan nituen, eta askozekin, baina, momentu hortan, irukoa jaurti, eta hoxe, eskerrak etzara kamara eta mikrofono horren gertatu. Total. Bestela, momento kri-kri, baina izugarria. Momentu kritikoa izan zen. Baina, bueno, gutxienez hemen, onomatopeia ondo erabili du, goiuri, ez dago gaizki. Hobetzen doa. Bueno, pasa esan izuet, kri-kri hori onartu dut, baina... Hilkerrek ez dute kri-kri horrela egiten, Bueno, mesedez, letra gehiago daude. Arkakusok gidoi badauka. Bueno, arkakusok ez dauka ezer. Gidoi badauka. Bai, gidoi bat bizitzan. Jarraitu gidoi arkakusok. Nik uste dut bizitzan ez, baina hemen bai. Bueno, dena den, Maialenek adibidez esan du lehen, ez zaiola gustatzen urtebetetzea ospatzea. Eta orduan nire galera da. Zuek urtebetetzea ospatu bai, ala ez, spoiler, ni bai, oso bai. Gero azalduko dut gehiago. Ez genuen espero, zu oso ospatzaren aldekoa izatea, Zero unidades de sorpresa. Nik aitortu behar dut urtearen arabera. Adibidez, pasaden urtean 29 egin dituenean ez nuen ospatzeko bat ere gogorik. Eta urten aldiz, 30 egin ditudanean, sekulako festa antolatu nuen, txelin guztiak gastatu nituen, eta orain dirurik gabe nago. Txelinak? Rupiak. Markatu, txelinak ere ez dira oso 80. marketako ego jiri. Baitare dira pixkat 19. Erreferentziak, ez? Txelins. Vale, marabediak gastatu nituen. Marabedi guztiak gastatu nituen, nire urte betetzea ospatzeko. Urtearen arabera, arkakusizke, niri urte betetzea, igual guztiak ez dira ingarrantzitsuak. Etzan borobilagatik, da bizitzan zauden momentuaren gatik. 29 egin ditunean oso gaizki nengon, eta aurten eneon hain gaizki, eta orduan, ospatu egin nahi nuen, eta datorren urtean, ez da zenbaki borobila izango, baina agian oso pozik nago eta berriro ere ospatu nahi dut, edo berriro nago zuloan eta ez dut ospatu nahi, baina urtearen arabera, ez naiz beti bai edo beti ez horietakoa. Zuinigo? Nia full, aste beteko espagizuna. Hola, zera. Bai. Total! Nik posible banu izango zen hilabete osoa. Bai, aste naiz ja 3-4 egun faltan, hola, esplendido zea batean, nik onbidatuko nire urteetetza datu zela, aste bete ondoren nire kontu korrontea gorrian egoten da, baina zoriontsu. Bai, Bai, eta gainera gero daukatzea bat, utzi mesedez truku hori. Ai, jope, barkatu. Truku, ez alten kru. Ulertu diazue. Ez, kendu plastikit hori eta bota iazu. Baina mina egin gabe, hori da, osondo, orain heldu dezakezu. Bai, badauka gure mikrofonoa, kola plastikito bat, kablea pasatzeko, eta Maialen hori biltzen da. Ez da bakarra, ez da bakarra. Gomidatu asko biltzen dira. Bueno, eta naiz oso ospatu zalea tokatzen den bezala. Alegia, lanean zabiltza eta egin nor dagon, zuek, eta ospagizuna, bum. Tokatu da atzerrian zaudela eta antxe lagunekin, da, eski gaur nire urteak dia falduko deu, eta haiekin, zaudela, ez da ekizegoera xelo, igual dio, tokatzen danarekin, baina, egun ezberdinak daudenez, igual jende desberdinarekin ospatu. Oin dela 3 egun nire urte betetza izan zen, guazen ospatzea. No, Baitaren. Bai, batez ere pixkat hor asteburuak ere markatzen du. Zure urte betetzea asteazkenean baldin bada, larun batetik igandera. 8 egun. Inauteriak bezala. Bai. Minimo. Inauteriak ostegunetik asteazkenera, baina. Bai, bai, holako. Horren, baldin eta osegun eta nola tokatzen den, horren arabera antolatzen duzu, baina ni oso zale. Julen? Ez bereziki. Eskerrak nola ez du gogoratzen Julen bere urtetan garagardo bat atere izana ere. Ez. Zetaska! Azken urteetan egia da, lanean tokatu nahi zela, urte betetze egunean, baina... Noiz da zure urte betetzea? Hilabete baten erdi inguruan, zuk esan diezun bezala xe. Giroa zeon, goiuri, giroa zeon hemen. Aurreko hastean nik esan nun, noiz zan nire urte betetzea. Aurreko hastean hemen alnegoen ni. Bai, ez? Akaso bai? Beti zaude hemen, ez? Bueno, ez, beti. Bai. Osea, esango nuke aurreko hastean esan nuela. Edo hain dela bi, ez naiz gogoratzen. Julen urte betetzea...
Apirilan da Julen. Iruña esango dizut, niri etzai bereziki gustatzen, egunerokotasuna aldatzea, esan nahi dut. Asteazken batean tokatzen baldin bada, asteazken bateko gauzak egingo ditut, eta punto. Ostiral batean tokatzen baldin bada, ostiral bateko gauzak. Ez zaitorren urtebetetze egunaren arabera aparteko ezer berezirik egitea gustatzen. Hainigok esan duenaren bidetik, hemen tokatzen baldin bazait, gonbidatuko zaituzte zerbaitera, baino bestela naiz hasiko gauza bereziak egiten. Zieni egontzen denboraldi bat, ja, hasten nintzela atzera kontua egiten 2 edo 3 hilabete lehenago. Nola, nabaritzen den Iruñakoa dela, San Ferminak bezala. Eskaloia egiten, Hoi da. Eskailera, barkatu, eskaloia ez. Eskailera, hoi da, bai. Eskaloia egiten. Bai. Hemen, barkaiazue baino, txatean esan du Indiokerrek, azkenean arkakuso sekziorik gabe geratuko da. Hau da sekzioa. Indioker, hau da. Eta Indiokerrek ere esan du normala Julen, eskerri txiki batekoa zea. Hori ere bai. Herri txikia, baina... Ba, ni bezala, nik ez dute... A ber, zure herrian zenbat biztanle dezarete. Deman? Bai. Herrian bertan, 3.000. 2.500. Eta algara horiek? Baina katuak eta txakurrak kontak dituzu? Herrian bertan kontzeptu hori zutu zondu lertu, baina lehen. Debak, bauzka Lastu, Ritzia, herri... Ados. Ze guztira 5.500. Claro, bai, baina herrian bertan... Bai, herrigunean edo, bale, ados. Itziarren izango dian 1.000 inguru. Baina Itziar ez da la independientea. Buf, ez naiz movida hortan sartuko, egin zuten referenduma orain dela urte batzuk, eta da, uste, dauka autogestionatua, baina deban parte da, bueno, ez nago oso ondo enteratuta, baina kontua da Itziarko umeak debara datuzela eskolara. Horrela izaten jarritzen du. Da, herri bat eta debaren barruan dagoena. Hori da, oso komplikatu. Alare, 500, Itziarrek. Itziarrek 500 bakarrik? Osa, igual, deban 2.500 lagun izango zara. Bueno, hemendik hilabete batea izango gara 15.000, baina hori beste kontua. Udan petau itea. Igual, baby boom, uste non, juezen pasado orain dela bederatzi hilabete. Ez, udan... Ez, udan jende mordoa dator da, nahiko jasangaitza bilakatzen da herria, baina, bueno, itxasoak dakana da, beste gabe. Vale. Indio gredio, vale, orduan ulertzen dut arkakusok idoirik ez eukitzea. Oie, badudala, Bai, badakigu, baina ez gara uzten ari. Hori ba. Me gustora guarkatu zu, Bai, ni beti gustora, kontua da hitz egitea. Ze, ez dakitzue, zuen egunean, ea baditu zuen gauza imprescindibleak, zenik baditut 3. Eta denengoa, hitz egitea, zalantzarik baldin badago, barra egitea, eta jatea. Eta gero, badago bat transbertsala dela ikastea, gauza berriak ikastea, deskubritzea. Hori urtebetetze egunean bertan? Ez, orokorrean nire... urtean. Hanik lortu dizuzu urtebetetze egunean. Nik bai. Ez. Baina nire urtebetetze egunean bihurtzen da egun de chill. Ez dut ezer hola asko planeatzen egun hori asteburua ez baldin bada. Horrek planeatzen dituzu. Atzera kontaketa egiten. Ez, baina adibidez, asteazkena dela, pues, joaten da sobre la marcha. Egia da, pues, galdetzen diedala pixkat jendeari, nire inguruko jendeari ze disponibilitatea duten, baina hori. Eta gero ja, urrengo egunak, adibidez, ostegunean badut bazkaria, ostiralean badut bazkaria eta afaria, eta larun batean badut nire ospakizuna. Hori, aste erdian tokatu zaiolako urtebetetzea urten, ez? Vale. No, Nire ametsa litzateke hilabete bat egitea, en plan, ospakizunena. Pues, batzuk ezkontzen dira eta egiten dute horrelako... Ados nago, Nire bai. Pues niretzat nire urtebetetzea da, nire urteko momentu onena, de hecho, niretzat urtea biharazten da, gero, uztailaren 6an berrazten da horre, baina... Baina da, niretzat egunik garrantzitsuena. Badago, jende asko urte berria ari garenean, bere urtebetetze egunari buruz aritzen dena pentsatzen. Bere urtebetetze egunetik, bere urtebetetze egunera doan urteari buruz, ez? Ni oso ados nago arkakusok esan duenarekin ezkontzen kontuarekin, ez? Nik ospatu nuenean duela hilabete batzuk nire urtebetetzea eta
jatetxe batean eta bazkaltzera gonbidatu lagunak, eta horra pixkat egin horrelako festa handi bat, banuen zalantza hori ez, jendeak pentsatuko du, hau pasa egiten ari da ez, bere urtebetetzarekiko ze montatu du, baina eske, ezkontza batekin super onartuta daukagu. Ez dakit zeinek esaten dizu, ezkontzera goaz, eta antolatzuko dugu, ez dakit ze festa, eta gainera igual ezkonduko gara ez dakit xixonen, eta orduan mugitu behar ditugu lagun guztiak xixonera, eta hori oso onartuta dago. Eta ian zuk urtebetetzean egin nahi balin baduzu, ez dakit ez, hemen herriko mutil batek bere urtebetetze egunean, bere urtebetetze festa egin zuen, eta Urdaiazpikoa mozten zuen gizon bat ekarri zuen, musika banda bat ekarri zuen, osea, ezkontzetan oso onartuak dauden gauzak, baina bere urtebetetzerako. Berak, ez? Agian ez du ezkondu nahi sekula, eta hori egin zuen. Eta ni horren oso aldekoa nahi, ze uste dut ezkontzetan onartzen ditugula gauza batzuk, soilik ezkontza dalako eta tradizioa. Ni ere erabat ados nago. Nahi ere eskontzak etzaizkit gustatzen. Ondo, Maialen. Hor gaude. Ari naiz Julenen urtebetetzearekin konektatzen. Kontxako bigarren asteburu bueltan. Zabil gaizki. Zuk ordenagailu hortan, badaukazu gauza bat, dala Julenen DNI-aren kopia bat. Stalker, ez zaizar handia. Nik lagunek artera ostu izan diet urtebetetzean noizen jakiteko. Nik hori indut. Ni oso desastrean naiz, San Lambertotan. San Lamberto, noiz da San Lamberto. Iraia gamazazpi. Ara? Kago en la marra, asmatu inaldu. Takatun. Oma, San Lambertotan. Magia! Kapa derra egin nuen, Lamberto jarriko zieten izena. Lamberto oso txirrindulari izena da. Ez? Lamberto Cuenca. Ez, italiarra. Hola, bizen italiano mitikoenetako azin izan. Jode, giroko... Arrapatituzu jokuzkanpo euneko. Ez que Txipolini etortzen zaiten mora uste burura. Historia, elkarrizketatu nuen, liburu baten... Kopieta Bartali eta... Lamberto Bartali. Gino Bartali zen ura. Baina, zu Lamberto... Bartali. Ez? Zaizu gustatzen, bale. Ni musean bezala, kanpotu isilik. Bizen italiar oikoena da... Lamberto Alegi. Panoli. Soraki. Panoli? Fiore. Banucci. Lamberto Banucci bai. Lamberto Banucci. Begira. Federico, cosa fai? Desbari otzen nahi gea. Aspaldi, baina 2 minutu faltan orain ez dugu berbideratuko, Lamberto Casa di Sopra. Esan behar dut? Casa di Sopra, oiko txea. Esan behar dezu Iruña. Lamberto Casa di Sopra. Lamberto Casa di Sopra, oso nahi dituz, Lamberto Casa di Sopra. Julen Lamberto dituko diogu tarte batean. Egun batzutan. Lamberto. Baina Euskal baserri giroan duela 60 urten horreti Lamberto jartzearen arraroetzen izango. Lamberto saltan asto bat. Jo, ez dakit. Lamberto, ez izte konetatzen zerbaitekin? Julen Eskerrak, inigo zure laguna den, Juri, benetan kazama eta botxandia, bai edo bai. Ez dakit kazama eta botxan zein diren, Botxan da, sintxaneko bat. Kazama zein den. Bestea. Bata da... Igual suneo ez, hemen ez dago suneorik. Kazama eta botxan. Lamberto gaurko abukatu harko jo, ez da. Karo, nik Lamberto botxan, karo, Maravillas Lamberto zen. Kabaramos. Horregatik, Maravillas Lamberto, bai. Gero nahi esatia ez binigo. Bai, bota egin ditu gauzak erortze zeizkio, kinkon ibiltzen da, bai. Gero, ez dula... Tikilakatan. Gero hori da tikilakatan. Oia, besti bada. Bueno, ez da hola baino, bai. Rindika hori, dibidi badu. Tikilakatan. Eskerra, jazta, bale, no, zorua. Azken ordu erdi honek sari da merezi du. Ez dakiz sari, baina merezi du. Argia saria, kauen dios. Argia ez, lurpea sartuko dituzte. Bueno. Merezari emango dute. Gauza bat, azken ordukoa. Eske, atera omen dira ezakit, WhatsAppetik jaso dut, Gaztelu plazan San Ferminetako kontzertuak eta egongo da. Honen araberak, nik... Ez gaziatzen, edo bai. Engaskarri, izan. Zeian, Izaro, 7 Roten Amairu eta Chill Mafia, 8 Zetak, 9 Gorka, Urbizo eta Melena, 10 El Drogas, 11 La Casa Azul eta Maruxak,
12an Belen Agilera, 13an Follone eta Niñas del Corro. Las Niñas del Corro. Hori da azken ordukoa, baina guk agur esan behar dizugu. Iruñe, eskerrik asko, eta zorionak biharko partez, hitz egingo dugu bihar, Julen Goikutxe Arbegozo, datorren... Lamberto! Bihar arte. Lamberto! Maialen Teiabide datorren aster arte, Goiuri zure bihar hemen izango zara, ni ez da, ez ni biharen hau hemen. Bago da, zentzuleok, informazioaren txanda orain eta seriotasuna naiz irratian. Ondo izan, aio? Keep calm and bigarren kafea.